Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, egunon Goiuri. Egunon Inigo. Egunon Mai. Egunon ekipo. Txirrin. Ui, uste dut dei bat daukagula. A ber, dei bat, nondik? Londresetik, noski. London calling to the faraway towns. Now war is declared and battle come down. London calling to the underworld. Come out of the cupboard, you boys and girls. London calling, now don't look to us. Phony Beatlemania has bitten the dust. London calling. 1979ko abenduaren 14ean The Clash taldeak London Calling argitaratu zen. Ezagutzen ez zuenarentzat, The Clash 1976an Ingalaterran sortutako punk rock musika taldea da. Reggae, rockabilia eta beste estilo batzuk ere bereganatu zituzten ala ere. Haien zuzeneko emanaldi biziak ere ospetsuak izaten ziren. Kanten letrek taldearen idealismo politikoa erakusten zuten. Eta London Calling diskoa rockaren historiako onenetakotzat hartzen da. Ba, uste dut beste dei bat daukagula, baina kasu honetan aratagoko deia dela. Aratagoko deia? 1976ko gaurko egunean Vlad Dracula hiltzen. Baina, vampiroak benetan hiltzen dira. Balakia eskualdeko printzea edo boboida izan zen Vlad Dracula, gaur egun Erromaniaren hegoaldean dagoen lurraldea. Bram Stoker idazle irlandarrak pertsona historiko honetan oinarrituta asmatu zuen bere Dracula eleberriko protagonista den izen handiko pertsonaia ilezkorra. Dracula kondea. Gertatzen da, iluntasunean etxetan sartzen dira, odolaren mila dute. Ikara, inguruan sortzen vampiroak. Oi, uste dut aratagako deialdiekin interferentziak izan direla, Interferentzia? Bai, eske beste bat daukagu. Gaurko egunez 1503an Nostradamus jaio zen Saint-Rémy de Provencen, Frantziako hegoaldean. Nostradamus, jaiotzez Michel de Notre-Dame, munduko profezia iragarle ospetsuenetarikoa da. Les Profezies liburu idatzi zuen, batzuen esanetan, haren 951 errimatutako lauko txikietan etorkizuna irakur daiteke. Bueno, etorkizuna irakurri, hori oso erresa da. Nola? Zuk uste duzu benetan Mai erreza dela etorkizuna asmatzea? Bai, Goiuri, oso erresa, beida. Inigok esango du gai aldatuko dugula eta hiriburu baten izena aipatuko du. Beno, uste dut hobe dela gai aldatzea ez? Zer etortzen zaizue burura esaten badut Washington? Eta orain Goiurik esango du pertsonai ospetsu baten abizena dela. Ba, begira Inigo, Washington entzuten dudan bakoitzan pertsona ospetsu baten abizena dela etortzen zait burura. Eta gainera gaurko egunez hiltzena. Eta Inigok estatu batuetako lehendakaria aipatuko du. Hori da, Goiuri, gaurko egunez 1789an George Washington Amerikako estatu batuetako lehenengo presidentea jaio zen. Eta orain Goiurik zaska bat emango dio Inigo. A ber, Inigo, zuk uste duzu George Washington garrantzitsua dela niretzat? Falta zana. Beste Washington bati buruzari nintzen, musika beltzeko emakume ahots nagusienetakoa, Dina Washington. Unforgettable, though near or far, like a song of love that clings to me. Ooh, how the thought of you does things to me. Never before has someone been more. Dina Washington 1973an hiltzen Michiganen. Blues erregina Queen D edo Miss D ez izenak zituen. Musika beltzeko emakume ahots onenetako eta nagusienetakoa izan zen. Eta 50ko hamarkadako estatu batuetako abeslari afro-ondorengorik ezagunena. Bere belaunaldiko zenbait kantarirengan eragina izan du. Hala nola, Nancy Wilson, Esther Phillips eta Diane Shure.
Dina Washingtonek bere letra eta kontzertuetan komunitate beltzaren nahiak eta desengainoak adierazi zituen. Bueno, ikusi duzue zein erresa den etorkizuna asmatzia? A ber, nik ere probatu nahi dut. Orain Goiurik zer nahiago dugun galdetuko digu, hotza ala beroa? A ber, bikote, bi aukera hauen artean aukeratu behar duzue. Hotza ala beroa? Eta orain Maiek esango dio Goiuriri bere truko harrapatu duela eta spoiler bikoitza egingo du gidoiarekin. A ber, hotza ala beroa, ezagutzen du truko hori Goiuri. Eta gainera badakizu etorkizuna irakurtzeko gai naizela. Hotza esaten badut, esango didazu, 1911 Roald Amundsen egopolora iritsi zela. Eta beroa esaten badut, Peter O'Toole aktorea aipatuko duzu, kasualitatea gaur 10 urte hil zela, eta esango duzu bere paper ospetsuena Lawrence de Arabia dela. Ikusten banekin. Arrazoi zenuen, Mai, oso erreza da etorkizuna irakurtzea. Erreza dena aurrean duzen gidoia irakurtzea da, ez etorkizuna. Bueno, gure merituare badaukagu, ezta? Agian gidoiak idazten ditugunean, nola edo ala etorkizunari aurreratzen ari garela esan dezakegu, ezta? Haze parea, ez dagoezu erremediorik. Eta zuk baldaukazu erremediorik. Bueno, agian ez. Baina behintzat badakit noren gana jo erremedio baten bila. Noren gana? Trementain edo erremedio naturalen saltzaile ibiltari baten gana. Ara. Guanya. I avui caminant per aquest poble empedrat he recordat la bruixa que ha estat tocant les pedres d'aquest camí. Reviu la memòria de la bruixa que viu en mi. I aquestes muntanyes... 1986an zendu zen Sofia Montaner Arnau, Bansa Araneko Trementiner katalana, sendatzeko produktu naturalen saltzaile ibiltaria zen, eta lanbide horretan azkena. Emakumeen hiztegi biografikoak dion bezala, Trementinaireak euren hitzetan munduan zehar ibiltzen ziren. Katalunian zehar ibiltzen ziren aurretik finkatutako ibilbidei jarraituz, Trementina, sendabelarrak eta mendiko beste produktu batzuk saltzeko. Trementinairen lanbida, krisi eta baliabide gabeziaren aurrean, emakumeek izandako erantzuna izan zen, eta beraz, jarrera aktiboa izan zen bereen bizi egoeran. Sofia Montaner 10 urte zituela hasi zen Trementinairen lanbidean, Amonarekin. Amona lehen Trementinairetakoa izan zen. Sofiak 1984an egin zuen azken bidaia 73 urte zituela. Itxarona zuan, ilundu artean, Davidean nauzo. Heldu nau kabeziak, esan zenidan tren geltokiko atian, eskaletu zer gaitia, ta galdu ginen iria. Entzuten duzue? Txirrin, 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 beste dei badaukagu, txirrin, txirrin, Londresetik berriro, txirrin, txirrin, baino kasu honetan amodiozko dei bat da. Jane Mallory Birkin 1956an jaio zen Londresen. Britaniar abeslari eta antzezle izan zen. 1960ko hamarkadatik aurrera Frantzian bizi eta lan egiten zuena. Parisko eszenan modako bikote osatu zen Serge Gainsbourgekin.
1979an famatu egin zen Je t'aime moi non plus abesti sentsual eta zirikatzaiarekin. Bere ahots ahula beti austeko zorian, bere marka berizgarri bihurtu zen, eta modu adimentsuan erabili zuen Gainsbourgek bere abestiak Janeren ahots timbrera egokitu zituelarik, bereziki berak interpretatzeko hainbat obra konposatuz. Jane Birkinek hainbat ekintza humanitariotan parte hartu zuen eta Amnesty Internationaleko bozemaramailea izan zen. Bueno, ona iritsi ondoren akaso ekintza humanitario gisa ardaiteke gaurko gonbidatuen aurkezpena egitea, ezta? Egia, Unai Elordi izango dugu gurekin adimen artifiziala eta honen erregulazioa hobeto ezagutzeko. Ipuinak, zirkoa, txotxongiloak, artista poliedriko baten bisita izango dugu ere. Odei, Arregi. Eta Andoni Mateos eta Izaskun egile horrek non bizi naiz proiektua aurkeztuko digute. Txirrin. Azken deia saioarekin hasteko. Ezagutu nahi duzue, ze gertatuko den etorkizunean? Ba, izugarri ondo pasako dugula aurrengo 2 orduetan. Egunon, erremediorik gabeak. Abenduak 14 ditu gaur eta osteguna da ongietorri guztioi bigarren kaferan. Naiz, irratian zarete. Zuekin Jaun Andreok mai gorostiaga koko edo pozo edo zopo edo... Egunon, gaur erromantiko naiz. Ui, ama. Bigarren kafea, 7. Zuekin Jaun Andreok Goiuri Ezeiza Arandia, egunon Goiuri. Egunon. Ez du den ondo, ez da, normal zaude. Bueno. Oi, ez mai bezala bintzat. Ez. Teize kolpe hartu den gizona. Izketan ari zaizuena Uiñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 686 garrena du, goizak 10 eta 20 minutu, abenduak 14, gu hirurak urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmoz naiz irratian zarete, bigarren kafean, egunon guztioi. Gustatzen zaizuen ere DJ joera? Goizeko 10 eta 22 minutu eta maite duten tarteari heldu behar diogu, eta maite duten tarte hau abiatzeko zein hobea erromantizismoan gaur gozaltzen jarri den gizona baino. Mai Gorostiaga Pozo, zuk zer maite duzu? Ba, maite, gaur ez dia maite dut dago, ezik eta jetemak. Ba, bida, ni maite dute baratza aretoa. 10 urte bete ditu baratza sorkuntza aretoa, eta bueno, sorkuntza espazioa, eta hainbeste gauza gehiago, Unai eta Garazi López de Armentia sortutako, eta bueno, zuzendua, eta ez dakit, eta laguntzeko prest edozein artistari, izugarrizko festa antolatu dute larun baterako, esate baterako Aitziarre, Kalde, Kalakaban,
Mostrenko, J.B. Pedradas, Idoia Zabaleta, ez dakide, antzerkia, musika, performantzak, pintxoak, denetatik izugarrizko festa baratza aretoan, uste du sarrerako hendik daudela, eta hemendik musu handiena Unai eta Garazi López Darmentiai, eta baratza aretoko kide guztioi, lagun guztiei. Zorionak, haupazuek, maite zaituztet. Zein da zure maite dutago, Juri? Nere maite duta da, irakurri dudala gaur bertan, Gabonetan animalien santuarioek erabaki dutela txakur jaio berriak ez ematea adopzioan, ze jende askok Gabonetan adoptatu egiten dituzte txakurkumeak oparitzeko, eta gero otsaiera iristerako ja 2 hilabete dituenean txakurrak ja abandonatu egiten dituzte, eta orduan nolabait Espainiar estatuko hainbat erakunde ados jarri direla, hainbat santuario deitzen diote behaiek ados jarri direla, data hauetan txakurkumerik adopzioan ez jartzeko, arrisku hori ekiditeko. Ze txakurkumeak bai oso politiak dira, baina gero hazi egiten dira, eta bueno, oso politiak dira baita azten direnean, baina jendeari antza denez soldi gustatzen zaie kumeak direnean, eta gero abandonatu egiten dituzte, beraz. Maite dut, hartu dutela erabaki hau, eta ez dut maite noski jendeak kale bazterrean uzten dituenean. Bueno, hemen gure txatean ere batzu batu dizkigute. Egunon gaztiak, haupa, egunon, nigo saltzen txakurrakin. Ara, enekin igorka txakurratzuenik? Kontatu zigun behin? Bai. Aia zuen, nola da gorka? Txispi, horlako zerbait izena? Edo amestu bindut? Hemen dio, nik ez dut maite betiko taldeak ikustea joatea, ez? Entol Sarmiento, Esnebeltza, Tazetak, sarrerari gabe eta bulego sarrerak agortuta, baina nik badauket, juhu, Gorka, baina maite duzu ez duzu maite, betiko taldeak. Osea, gaur Tolosara noa berriz, Udaletxea jungo naiz, ezagutu nahi dut, fusondo. Non da baratza aretoa, bilatuko dut, gora sorkuntza eta kultura. Baratza aretoa, nik ez da gizehazten bilatu, sartu weborrian, Arabako sorkuntza espazio oso berezia dara, agian urrengo astetan, edo saiatuko gara, hemen bigarren kafean izate, Garazi Unai, edo hango arduradun bat. Tira, ezagutzeko gogoz gabiltza, baratzaretoko kideak, uste dut inoiz aipatu dugula baratzaretoa, baina ez dut uste gurean inoiz izan direnik. Aspaldi ezken nuen goxuan salsaren horrelako kantu bat entzuten, baina pentsa, lehen urten Durango azokako playlista zabaltzen zuen kantua zen, eta buelta batzuk eman genizkion, ez pentsa. Baina aurrera egingo dugu, eta maite dut gehiago entzun beharko ditugu oraindik ere, ze gure urrengo 2 gonbidatuei esan diegu prestatzeko. Batek ezagutzen ditu maite dutak, bestearentzat, kaso kontua pixkat berriagoa da, baina esango nuke Andoni Mateosek izaskun egile horri esplikatu diola, azaldu diola, zer direne maite dutak, eta gure streamingan zaretenok ondo ikusteko moduan enkuadratzea lortzen badut, galdetuko diegu biei zein den euren maite dute. Izaskun, Andoni, egunon bioi? Egunon. Bueno, Izaskun, azaldu dizue maite duten gai hau, ezta? Bai, azaldu dit. Jakin nahi dugu zein den zure maite duta? Nerea, pixkat kulturakin lotuta ere, Gabonen bueltan lagun arten sortzen den giroa maite dut. Bateze, astegea, monologota juten, kontzertuak, zirkua, orduan izatea garai bat non kulturaz beteta oten den. Beraz, Gabonetako konsumismoa kaso ez, baina kultur konsumo gabontiar hori ontzat ematen dugu, eta hauza hona da. Beste ere bai, opariak erosi nahi baituzue, ezkaragu izango hori baituko duena, baina kultura konsumitzen baduzue, are hobeto. Andonita, zure maite dut zein da? Gaur harrapatin diezu, Bai, ikuste Eskatxurin dauket burua, baina kulturakin igual lotuta eta sozializazioakin igual, azteko eta behin proiektu berritan murgiltzea, eta justu gaurkoa da proiektu berri bat lehen urten hasi zana, pile bat maite, tolako erronka berritan sartzea, putzu berritan sartzea, baina aldi beren proiektu horren berri ematea, ez bakarrik sortzea eta hortxe kajoi baten uztea, baizik eta sozializatzea, kontatzea, jendeak ezagutzea proiektu guztiak oso interesgarri dielako eta merezi duelako jendeak jakitea. Gu Andrea gu Andrea gu Andrea gu Andrea gu Andrea gu Andrea gu
Ba, nire maite duta da konturatzea nire ere tartika gertatzen zaidalan maite dutik gabe egotearen kontu hau. Joan naiz nire WhatsApp talde hortara, maite duten WhatsApp taldera, eta ikusi dut utxik dagoela. Handaukadan guztia ja erabilita dagoela, eta maite dutik gabe nagoela. Baina, esango dut maite dudala, tarteka, bakarrik musika jotzeko erronka hartzea. Normalean talde giroan aritzen naiz, edo beste jende batentza jotzen, edo nire proiektuarekin musikariak inguran ditu dala, baina badauzkat aste honetan pare bat kontzertu nun bakarrik aritu beharko dudan, eta egia da, hor ematen dela gauza polit bat, eta da, kantuak sorkuntza prozesuan zebiltzan hartara itzultzen direla, prozesuan aldatu egiten dira, eta instrumentuak sartu, eta eraldatu egiten dira, eta asentzarenean gitarra soiarekin berriz ere kantu horri forma eman nahian, eta eta horrein hau nola egingo dut, ze normalean beste hau dago, eta beste hau. Nahi gabe kantua biluzten da, eta joaten da bere hasieretara, eta konturatzen zara, ostras, kantu honek bazuen beste hau ere akaso polita dena eta galdu duguna, eta tira, beldur horri aurre egitea, beti ukidutola bakarrik jotzearekin alako, sentsazioa raro xamarra, esango dut maite duela erronkatxo hori, eta bihar ondarrun hariko naiz Saharari kantari proiektua, eta Sahara resistentziarri bat, Kristina Berasainen orkezpenaren arira abesti batzu jotzen, aste artean Katakraken ere orkeztuko dut, antxizango naiz, eta badokat horrekin, gaur liburu orkeztuko du Lizarran berre jaioterrian, eta Iker Lauro izango dan kantu batzu jotzen, bazken finean asko izan gara, Sahara herriari abestu diogunek, eta hori xedan ere maite dut, tarteka hola, danba, bakarrik aritzearen beldur hori aurre egitea. Hau esan da, goizeko 10:00 izateko 18 segundu falta diren honetan, bagoaz aurrera, eta Andoni Mateos gaur izaskun egile horren laguntzarekin etorri zaigu, proiektu berezi bat orkestera, non bizi naiz. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Batzu sorlekutik urrin hiltzen dira derrigo hilkutxa batzu zehazkatik urrun dira hortziko ni ez naiz zigorretaniko aretzan eroriko. Tira, gazten eta instituzioen arteko elkar ezagutza sustatzeko sortutako proiektua da, non bizi naiz, eta horixe bera da zuzen haren helburua erakundeak eta gazteak elkarlanean jartzea, eta instituzio horiek gazteengana gerturatzea. Askotan esaten da, inork ez dituela politikak egiten gazteentzako, instituzioak ez daudela gazteei begira, eta askotan gazteek ere sentitzen dute, euren ordezkariek, euren instituzio gertukoen zein urrunxeagokoek ere, ez dituztela gehiegi aintzat hartzen. Nolabait hori hausteko edo hori aldatzeko asmoz jaiotako proiektua da non bizi naiz, Tolosako udalaren eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren artean sortutako proiektua, eta gaur gurekin ditugun bi gonbidatuak, bata gure kolaboratzaile eta aski ezagun duzuen Andoni Mateos geografoa, paisaiaren kudeaketan aditua eta irakaslea dena, eta bestetik, dagoeneko bere maite duta bota digun, baina oraindik aurkeztu ez dizu egun, historialaria, paisaiaren kudeaketaren aditua, eta hau ere irakasle dena, Izaskun Egilior Bioi, horren ongi etorri Bigarren kafera. Eskerrik asko. Proiektuaren nolabait oinarria edo azaldu dut, baina kontaia zuen nola izten den proiektu hau zuen gana, eta pixka nola lantzen den zuen esparruetatik, geografiatik, historiatik, paisaiaren kudeaketatik, horrelako, ez dakit, gaztei instituzioak hurbiltzeko proiektu bat. 2022ko udan uste ditzi ditzegula biri mezua, ez hautze ginen biztaz, gutxi gorara adinagatik eta, baina berez ez ginen ezagutzen zehazki. Eta, udaletxeatik itxi ditzegun mezutxo bat, esan ez proiektuan martxan jarri naizela, gukin kontatu nahi zutela, bileratxo batzuk iten hasi ginen,
Eta ja, bilera horietan, Inigok aurkeztu duen bezala, asmoi azpimarratu zuten, baina nahi zuten nolabait sortzea zerbait praktikoa eta dinamikoa ikastetxeetan aplikatzeko, eta gero ikasleekin lanketa bat egiteko eta gerturatze prozesu bat inalizateko. Ez dakit. Hoi da, pixkatola hasi izan ez, nahi gaina gustatzait goatzea dei hori, ze goatzen naiz momentu hortan nu neonez, eta azkenen andoni esan duna ez ginen ezautzen, bistaz edo esateana, baina nik uste elkartu ginean, kontatu ginen biak ikerketa lerro oso antzeko jorratzen ditugula, eta naiz da lan iteko modu eta metodologia ezberdinak izan, nik uste oso enkaje honain genula ez. Da azkenen biak esan dakoa, hasi ginen, pixka Tolosako udalak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak zituen zalantzak eta pixkat mahai gainen jartzen, eta arazo beharren identifikazio bat gauzatu genuen. Egia da, Gipuzkoako Foru Aldunditik aurretik ere beste zenbait proiektu garatuta zitula honen baitan, Gazten Gipuzkoa proiektuaren barrun. Ikastetxeak ere kasu honetan Tolosaldean aplikatuko zanez, Tolosaldeko 3 ikastetxe batxilergoa eskaintzen zuten 3 ikastetxeetan, ikastetxe hauek ere nolabait bazituzten behaien programetan txertatuta zerbait antzekoa zena, baina ez guztiz udaletxeak bilatu nahi ezun helburu hoi. Eta batez arazo beharren identifikazio hortan kontuatu ginen ez jakintasun maila oso handia zela lehenengo mailako batxilergoko ikasleen artean. Da orduan, pentsatu genuen ona izango zela baita ere ez jakintasun hori ze puntutan kokatzen zen aztertzea, eta horretarako galdetegi bat martxan jarri genuen ikaslei helarazi zitzaiena, gure proiektua hasi aurretik, pixkat guk ere ikusteko ze puntu jorratu behar genitun, nola uztartu gure ideiak, eta nola iritsi ikasleen gana. Azkenen baita ere hor ikasleen kezka, gustoko gauzak zeintzuzien jakin nahi genitun, ez bakarrik ze puntutaino zekiten administrazio eta erakunden munduan funtzionamenduaz, gehiago baita ere guk programa sortzeko garaien nundit jo jakiteko, behien interesan bideoiek hartu eta azkenen behientzako ere erakargarria izango zen zerbait bilatzeko. Eta horri lotuta, zergatik batxilergo bat, neurri handi baten adintarte oso interesgarria zala iruditzen zitzaien bai Aldundiai eta bai Tolosako udalai, baina azkenen guri ere iruditzen zitzaigun adintarte erakargarria zala, azken finean batxilergo bin sartu ezkeo hor sartze ginen selektibidadean kontuakin eta ia ezinezkoa da programazio horretan zerbait txertatzea ohiko programazioaz kanpo. Eta gainea adintarte interesgarri batzan, azkenen hortikan aurrea behin 18 urte beteta bozkatzeko aukera horrekin eta baita ere nolabait erakundeetan behien ideia behien proiektuetan murgiltzeko eskubide horiek lortuta aurretiaz lanketa bat egin da balin bazeukaten eta benetan informatuta balin bazeuden nola funtzionatzezun mundu horrek askoz ere aberasgarrigoa izango zala, kasontan. Eta hasierako ikerketa hortan kontuatu ginean, Tolosalde mailan, eskualde mailan, batxilergoa egiteko aukera bakarra Tolosara etortzea dela. Eta orduan kontuatu ginen, Tolosaldeak ditun 28 herri horietako gaztek, nahi izan ezkio batxilergoa egin, Tolosara etorri behar dira, eta beraz, Tolosako ikastetxeetan herri aniztasuna handia da. Horren baitan ere, azkenen ez bakarrik ez jakintasuna, baizik eta ikasle bakoitzak kokapenaren arabera ze behar, eta ze gusto, ze nahi zituzten ere ikusi behar genuen, behar erantzun bat emateko. Azkenen ez da bakarrik Tolosa udala, Tolosa aldeako udalerri guztik baitare udalerri bakoitzak bere eskaintza dauka, bere zerbitzua dauka, eta Gipuzkoako Foru Aldundian perspektiba baita bezan pixkat lurralde testuinguru hortan, Gipuzkoa mailan, hau da, Tolosako sortuko genuen programazio hori gero ere erabilgarria izatea, eskalaz igotzeko eta Gipuzkoako gainontzeko udalerritan baitare txertatzeko hortaz. Erronka nahiko potentea zela ikusi genuen eta hortan murgildu ginen. Erronka hortzegoen, baina asmoa esan da bezala instituzioak hurbiltzea. Esaten da, baina gero nola egiten da, nola eramaten dituzu 17 urteko gazteak, harreman horiek sustatzera edo ez dakit hor sortzen diren ez dakit ate horiek edo pareta horiek austera, azkenean hori da helburua ulertzen dut, ez? Bai, baina, kasu honetan izan zen, ikastetxe baten sartu alizateko zerbait pedagogikoa izan behartzun.
instituzioak, hau da, aldundiak eta bai udalak eskatzen zigutena izan zen, sekuentziazio didaktiko bat sortzea, hau da, aplikatzea programa didaktiko, dinamiko eta teoriko bat, baita ere praktikoa, ikastetxean. Orduan, nola lotu, nola saiatu ikasleengana jotzen eta ezagutarazten gai guztiak, gainontzeko beste gai bat bezala, ikastetxean sartzen, teorikoki adierazten zer dagoen, baina ez genuen nahi teorikoan gelditu. Hau da, erronka bat izatea nahi genuen eta zerbait desberdina, biaiek parte izateko, prozesuan parte izateko, ez izateko ikasle pasibo batzuk beste txapa bat entzuten. Baizik eta prozesu horren parte izaten. Eta parte izan ziren izaskun lortu zenuten? Bueno, gure helburutako bat bazan herritartasun aktiboa bultzatzea, eta gure ideien, ite genituenen bilerak eta Tolosako udalarekin, foru aldundiakin, sistema jakeatu nahi genula esate genu, baina nola bultzatu ez azkenen. Andonik esan dakoa, metodologia, hezkuntza metodologia eta metodologia pedagogiko batzun barrun sartu behar genuen, eta kompetentzia sozial eta zibikoaren barruan sartzea pentsatu genuen, aukera egokina hori ikuste genuen, azkenen, gizarte hezkuntzaren baitan, pixkat murgiltzeko asmotan. Ez da, oso garrantzitsua dela hori, gazte parte aktibo izatea, prozesuaren parte sentitzea. Askotan badirudi gaztentzako gauzak antolatzen ditugunean, edo dela gaztentzako, baina gaztekin ez, edo azken bukaerako kontsumitzaileak, baina ez dira prozesuaren parte, eta ezinbestekoa da egun barneratu prozesuan. Bai, argi da, eta horregatik hasi esaten galdetegi batetik abiatu ginela. Ez bakarrik jakiteagatik, baizik eta behaien gustuak, ideiak, nahiak, kezkak, ez jakintasun guztioiek hartu, eta prozesun txertatu. Baina gero prozesuei izan zela aktiboa, parte hartzailea, dinamikoa, hortako metodo desberdinak aplikatu genitun. Irakaskuntza alderantzizkatua, IKT-etan oinarritutakoa, proiektuan oinarritutakoa, hau da, dinamizatzailea izango zana gehiago egingo zuen gidaritza lana, hau da baliabidek emango zitzaien ikaslei, eta paraleloki ikaslea joango zian zerbait eraikitzen. Bai, ideia bat, eta gero aurrerago proiektu bat erronka bitartez. Eta azkenen euki aldetik baita ere, non bizi naiz izenburu horrek ere zergati badauk ez, atzetik ikaslea erdin jartza aldin badeu, junginen edukien aldetik eskala txikitzen. Eusko Jaurlaritza hartu genuen, ondoren Gipuzkoa, ondoren eskualdea Tolosaldea izango zana, eta gero Tolosan zentratu ginean ez, ikasleak ikus dezan bere baitan ere zenbat instituzio eta eragilek parte hartzen duten. Ikusten zaitut lo gauaren ertzean, da ezerk ez dirudi horren. Bueno, eta hoxe, jakinda eskalaritate desberdinoi, Eusko Jaurlaritzatik hasita, egia esan, gaur egun edozein sartzea alin bada Eusko Jaurlaritzako web horrin, edo aldundikon, edo galdu itezea. Gauza pilo bat daude, eta hortaz gure lehenengo lana zen, guazen zentratzea ondo tirua, gazteentzako zer dago, gazteek zer egin dezakete instituzioekin, parte aktibo izatea nahi badeu, ez da bakarrik esatea hau hola antolatzen da baizik, eta ideiak ditut, zeingo dut nire ideiaekin, noa jo dezaket. Segunetan non nahi deten kokatu nire proiektua nire kezka, jo barko dut edo aldundira, edo eskualdera, edo udalera. Hortik abiatuta erronka bat proposatu genuen, erronka taldeka izango zen, saiatu ginen taldeak, kasu honetan zoriz, baina beste atzutan baita ere homogeneoki antolatu zian, hor errealitate desberdinak ebi genitun, zentroan arabera, eta, esan deten bezala, talde bakoitzak pentsatu behar zuen benetan zer nahi zuen proposatu. Edo zer gauza izan zitaken. Guk bai gutxi gora bera erakutsi genizkien gazteri arloa, kultura arloa, ingurumen arloa, baina behien buruti pasatzen zen edo zer proposatu zezaketen eta horren aurren lanketa bat egin. Lanketa hori egiteko bi gauza eskatzen zitzaien ikaslei, alde batetik txantilloi moduko bat betetzea, oinarrizko irizpide batzuk bete beharko zituztenak,
pixkat baitaren nahi gerun gerturatu, eta honekin ez dut esan nahi, egokia danik, baina mundu burokratiko hori, hau da, errealitatea iristentzea denean, eta benetan zerbait eskatu behar dezunen, zenbat paper bete behar diren. Eta hoi konturatzea denborarekin, adin hortan nahi digan ez dakizu pasabar den prozesu egin nolakoa dan. Orduan, txantillo horrekin, lanketa, aurretiazko lanketa bat egin behar zuten, formala esango genuke, eta gero aurkezpen poster bat, bai? Aurkezpen poster horretan bildu hartzuten modu bisualen eta nahiko dinamiko baten beraien ideia. Zatik aurkezpen posterra, bukaeran behin oilanduta ikastetxean barron, kasu honetan 3 ikastetxeetan aplikatu zen, Laskoren ikastola, Horixe institutua eta Herrikide ikastetxea, 3etan aparte, eta ikastetxe bakoitzan sortutako proiektu guztik bilduko zian azoka moduko baten, ikastetxeko espazio handi baten, zintzilikatuko zian pareta guztitan, eta ikaslek hor eukiko zuten, ez dakitzen bat izan zian, 40 minutu, 42 minutu inguru, proiektu guztin berri izateko, ikusi, irakurri, egileekin hitzeiteko, eta bar, eta bar. Hoi da gero, eta behin gustoko proiektua hautatuta gero, bozka prozesu bat inbeharra izan zuten, eta erabaki zuten zeintzuk zian behientzako gustokona. Ikastetxe bakoitzetik 3 proiektu interesgarrinak atera zian. Bai, gaina politxa izan zen, ze bozka prozesu hori aurretik ere guk proiektuan zehar landu genuen, pixkat Eusko Jaurlaritzaren baitan, dont legean sartu ginean, pixkat azaltzen, odo saiatzen betan. Eta ulertu zuten? Hortxe, izan. Guk batzuetan, guk ere eskertuko genuke batzuetan, azalpenen bat. Orduan, bertan emandako irizpide txiki horiek, martxan jarri genitun gero bozka prozesun, eta, Andoni esan dakoa ez, 3 proposamen irabazle edo ateazian, azoka horietatik, eta gero 9 3 ikastetxetako 3 proiektu horiekin, junginan Tolosako udalera, pleno aretora, eta bertan euki genuen aukera, ikasle guztien proposamenak entzuteko, ez bakarrik hori, gero baitare Tolosako udaletik eta aldunditik teknikarien laguntza izan genuen, pixkat proiektu horiei baita feedback bat emateko, ez? Gure helburua ez makarrik baien proiektua aurkeztu eta bertan gelditzea, baizik eta instituzioetatik baita ere, informazioa jaso eta ondorio batzuk ateratzeko. Bai, hor, gero instituzioak ikasle irabazleekin, ez gustatzen ez dara igual irabazle hitza erabiltzea, baina, hautatuenekin edo saridunekin kontaktuan jarri ziren, nolabait, bideragarritasun bat eman nahiko bazitzaion, etorkizun batean, prozesuari jarraipen bat emateko. Egia da, proiektu pilotu bat izan zala, dena oso hasierakoa izan zen, ensaio error esaten dena, proba bat besteik etzan izan, eta, hortan gelditu zen. Behintzat, bai eman zitzaion bukaera polit bat, ikaslek aukera izan zuten, eta izatez, izaskunda biok itzen genuen, nire lehenengo aldia izan zen, udaletxeko pleno aretora sartu nintzena. Hau da, ez dakit esan privilegio bat, baina bai da zerbait berezia, oso gutxitan egin dezakezuna, edo bizitzan behin ingo dezuna, eta hortaz, prozesu oso politia izan zen. Bai, eta gaina bukaeran ez, zein da saria? Saria bada bertan egotea, pleno areton egotea, eta instituzioen aldetik baita ere feedback hori jasotzea. Eta gero gaina, Tolosako udaletik antolatu zuten bisita guidatu txiki bat, horramaiketako bat ingenun, orduan azken udaletik ere, etzan proiektu soil baten gelditu, baizik eta bukaera boroil bat eman zitzaion. Bai, eta hortik gero, ondorio nagusi batzuk atea genitun, ezta? 2022-2023 ikasturte hortan aplikatutako proiektuan inguruko ondorio orokor batzuk. Lehenengo ondorio nagusia berrestu genuen kasu honetan ez jakintasun maila handi bat zehola, gauza oso sinplekin, baina gure pentsamendua behintzat bazan, gure proiektuai esker nolabait ez jakintasun horiek betetzen juntziala, eta ikasleak gehiago ezagutuko zutela instituzioen mundu hori. Baina aldi berean, batez ere, ohartu ginean ikasleen kezka nagusiak zeintzuk ziren eta zeintzuk ziren interes nagusinak. Kirolarekin, gazteria, arloarekin zerikusia daukaten gauzak, aisialdiarekin, kulturarekin, erlazionatutako gauzak proposatu zituzten behien proiektuetan. Eta hori nik uste oso interesgarria dela baita ere, gero instituzioak behaiek hartzeko kezka horiek eta ikasleen ideia horiek, esateko, gaztengana gerturatu nahi badegu, badakigu benetan gazteak ze eskatzen duten.
Oazen saiatzea, zubilan hortan gerturatzea eta proiektu txikio gehiago sortzea edo gauzak sortzea, herramientak sortzea behiekin lotzeko. Eta horrek balio izan digu, datorren ikasturte honi begira, proiektuari bigarren edizio bat emateko. Eta edizio horrek gainera, orain arteko muga gaindituko ditu, eta Gipuzkoako bestein bat eskualde eta ikastetxeetara heltzea da helburua, ezta? Bai, helburu nagusina hori da, ez azkenen Gipuzkoako Foru Aldunditik hasieratik behintzat herritartasun aktibo hori probintzi mailan zabaltzea zen, eta gure helburua aurten ez dakigu lortuko deuno ez, baina behintzat saiatzen nahi gara, beste eskualdetara hurbiltzen, hitz egiten, azkenen emategu erresa dela, baina azkenen eragile eta erakunde askok parte hartzen dute proiektu hontan, da ez da erresa, ez da bakarrik pertsona batekin hitzein, edo ikastetxeekin hitz egitea, baizik eta atzetik udala dago, eskualdea dago, eta hortan gabiltz, aurten ze jarraipen ematen dion. Gainea hor, izaskunek ez duen bezala, koordinazio lana ikeragarrizkoa da, eta ez bakarrik udaletxea edo aldundia, ikastetxeen ordutegiak, errealitate desberdinak, ikasle kopuruak, hoi dena, inberda, oso ondo kuadratu, eta jakinda baita ere, dinamizazio bat egon behar dula proiektua sortzeaz gain, dinamizazioa zenen kargu, kasu hontan 2022-2023 izaskun eta biok ibili ginean, horixe ikastetxeak beak hartuzun dinamizatzeko zea hori, eta aurtengo ikasturtei begira, asmoa da izaskun eta biok dinamizazioa gidatzea, sortzeaz gain, proiektua sortzeaz gain. Baina, lege aldaketa bat dago tarteko, hortare egokitu behar gea, eta balioko digu, lehenengo edizio horrek balioko digu, aurtengo edizio hontan sortzen egean proiektua pixkat perfekzionatzeko, hobetzeko gauza batzuk kendu behar dira, beste gauza batzuk txertatu behar dira. Bukatzako, 330 ikaslek parte hartu zuten lehen urten proiektu hontan, 76 proiektu proposamen jarri zien mahai gainen, da azkenen gutzat ere ikasteko prozesu bat izan da, eta Andonik esan dakoa, batez ere hezkuntza lege berriakin horraldaketak egin behar izan dira, gure hasierako kompetentzia horiei buelta bat eman, nola txertatu, nola hain erakargarri, azkenen guke ikasi deu ze errepikatu behar deun, zerrez, nola moldatu, eta hortan gabiltza, eta gure helburua da borobiltzea, ez, azkenen proiektua urten. Niko azpimarratuko nuke, esan eten bezala ez ikastetxen errealitate ezberdinak. Izan ere, lehen urteko esperientzia izan zen, aplikatzeko modu desberdinak egon ziala ikastetxe bakoitzen, aurtengo ikasturtzei berdina gertatu zaigu, saiatu gea modu amankomun batean, formatu berdinean aplikatzen ikastetxe guztien ezinezkoa. Hau da, ikastetxe batzuk bi eguneko erronkaren alde daude, bi egun klase guztiak gelditu, proiektua txertatu, eta bi egunez ordu guztiak proiektuari ekiteko. Hori guri interesgarria iruditzen zaigu, eraginkorra dalako, ikastetxeak bertan daudelako lanean ordu guztietan. Baina beste ikastetxe batzutan aldiz, nahiago dute hilabete luze hartzea eta orduka jutea, hortaz, errealitate hori kontutan eduki behar da eta lanketa luzea dauke. Eta zuentzan nolako izan da esperientzia? Esan edute, bazatoztez, geografiaren eta historiaren alorretik, irakaskuntzan aritu eta paisaian aritu zareten horretan. Zuen esparruekin lotura, zeharkakoa irakaskuntza dagoelako tartean, gazteekin lan egitea, baina neurri batean pixkat birrasmatu edo zerotik asteko zerbait izango zen proiektuak, ez? Galdera berdina inion ere burua deitu ziatenen, esan hor. Ostra, nik hauiteko gaitasuna daukat. Urrengo galdera da, balda inor zehazki horrelako proiektu bat egiteko prest. Ez dago, orduan, nik uste ondo asmatu zutela zuen gana jotzen, baina ez buruari hori galdera hori ingo zeniotela, ez? Zorionez, nik uste pixka pentsatu nun, oso zeharkako gauzak egin diteu, hau da, geografia ikasten dezunen, begirada zabaloi daukazu, eta historia ikasten dezunen baita ere kronologikoki, ez, gertatu dan guztia ikertzen dezu. Hoi oso baliogarria izan da baita ere gure proposamenen eta gure txosten hartzea alin bazu, ez, programazio didaktiko hori hartzea alin bazu, konturatzen zea horri garrantzia ematen diola. Ez dela bakarrik, gaur egun zer dago, kitxo, gaur egun zer egin daiteke, ez, baizik eta, ez, evoluzio guzti hori, eta, galdera erantzun beharko banu, ez da erreixa izan, eta lan ordu pila bat sartu ditu. Egia esan gaina, gatozela biak master batetik, master hoi da oso disiplina artekoa,
Eta bai, sartu ziguen masterren disiplinartekotasuna bultzatu, eta nire uste hortikan jodeula. Azkenen gure helburua zen ondare hezkuntza ikasle hauei gertuatzea, eta horren baitan murgildu, gutzat ondareak garrantzia handia dauke, eta ondarearen baitan paisaiak. Horren saiatu geha, paisai mota ezberdinak, baita instituzioek eskaintzen dituzten paisai horiek ikaslei gertuatzea, ez? Eta batez ere, gauza bat izatea instituzioak ez izatea gauza abstraktu bat, baizik eta egunerokotasunen funtzion eta errealitaten existitzen dien gauza bat diela kontuatzea. Eta nik uste lortu deula. Ni bai, adibidez, guraso bezala oso interesgarria iruditzen zait, puntu ez dakite pedagogia soziala edo. Guraso bezala nahi izugarri asko interesatzen zait jakitea ze proiektu dauzkate eskuen artean gure gaztek. Askotan belaunaldien arteko inkomunikazioa dagoela edo urtero identifikatzen badira horrelako proiektu gure gaztek sortutakok eta zen nahiak, ze desiok, ze zaregin nahi dituzte eta oso baliogarria dela bai gurasoentzako, bai beste belaunaldikontzako. Bai, baina horrek gaina inberdana da gero jarraipen bat eman eta benetan proiektua sortu da, bagoazen proiektu honekin benetan zerbait egitea, ez? Proiektu egin eta hortxe badakigu estadistikoki eta ateatzen dira zenbaki batzuk, gaztei hau gustatzen zaiela. Oso ondo daude datuak, baina beste pauso bat eman bar da. Orduan, izaskundan ere lana neurri handi baten da hasierako lan guztioi bideratzea, baina gero instituzioak sartu behar dira eta behaiek lortu behar dute horri jarraipen baten batea, baina realista dana. Eta hor da honik uste erronka oso handia. Eta ez dela erresa izango, baina baliabideak badaude. Nik izaskun eta ondo niri eskerrak eman eta agurtu egin behar nituen, baina aipatu dituztein bat hitz azken minuto betan ondarea, historia, geografia, paisajistika, eta etorri zait atzo gauean izandako konversazio bat. Ez dizut eskatzen soluzio ematea edo erantzutea, baina akaso hemendik egon batzutara esango diazue, hori hau edo beste da. Hainbat Gipuzkoar Milanen izan dira azken egunotan, Realak antxe Champions Leagueko partido izan zuelako, Interren aurka, eta nik aietako birekin afaldu nuen atzo. Eta zetozen txundituta Duomoko plazan dena usoz betea zegoelako, baina Duomoko katedrala berritu berri oso argi txuituta txukun, ez zuelako uso bakar batek zapaltzen. Eta oso harrituta zuden, ez dakite, orduan badaoz zaldun baten estatua ekuestre horrelako bat, usoz beteta, plaza usoz beteta, eta katedralaren fatxada ez zuen uso bakar batek zapaltzen. Miraria. Uste dut mirari kimikoa izango dela hori, baina, harritu nindun. Mirari kimikoa edo ultrasoinuak? Ez dakizu, bale, iruditzen zaite, Murtziako katedralean ultrasoinuak. Horrela egiten dute? Ultrasoinu bitartez egiten dute. Donostin, guain dela ez dakit 20 urteola, jarri zuten horrelako kable bat, kalambrea mateko zuzenean. Bestia da, arrano pare bat jartzea hor nun baitu baino. Total, ekarri ditugu, historialari bat, eta geografo bat, hemen goiurik ultrasoinuekin galdera erantzuteko. Izaskun Andoni, mila esker gaur gurero urbiltzeagatik, dizuela, proiektu hau aurrera ateratzeagatik, eta batez ere, proiektuaren etorkizun, bigarren fase, eta edatze geografiko horretan, joan da dila dena ondo, eta jarrai dezazuela nolabait, instituzioen ate horiek gaztei irekitzen eta prozesu hauek bideratzen. Mila esker. Izan ondo, aio! Yes, you know it's true. I just can't stop thinking of you. Questa notte che passa piano accanto a me. Barkatu hemen txatean hainbat galdera izan ditugu eta joan dira erantzuten bere kabuz, beraz barkatu indiok ere, hemen gauza askotara ginen eta ezkara konturatu, baina oso potente izan daiteke eta kasu egiten dieten, jarraipena emango zaio hori da, nolabait galderak erantzun da eta ezkinen txataren oso pendiente.
3 minutu eguerdiko amaiketarako, Laister izango du gurekin dagoeneko ere gure kafetegian den Odei Arregi, ondoren Unai Elordi Dalgorekin eriko gara, adimen artifizial generatiboaren, duela egun gutxi ez, jakin dugu honen erregulazioaren xehetasun batzuen berri, eta horren inguruan ere ariko gara, baina Laister zera egingo dugu, saltoa hain zuzen ere, gure informazio zerbitzutara. Nik badut galdera bat zuentzatala ere, akaso txateko jendeare animatu daiteke. Bururatu zaitegun hauetan hau ere, irla desertu batera eraman marko bazen ituzte. 3 jaki / edari, alegia, 3 gauza, betirako izango dituzuenak. Zuek pentsatu, hau da jolasola fiktizio xamar bat. Irla desertu batera zoazte, eta esan dizuete, han, ura hola oinarrizko ur zerbitzua. Eta arroze gozi edo bizirauteko moduko jakia, edo janaria, hori ziurtatuta duzue. Baina, bizitzari pospixkat emateko, beste 3 elementu eraman ditzakezue. 3 jaki edo 3 edari. Baina ez dira inoiz bukatuko? Ez dira inoiz bukatuko. Baina ez dira inoiz aldatuko. Baina izan daiteke plato osoa edo izan behar dira osagaiak? Ez zabiltza gaizki, nik adibidez pentsatu. Lehenengo gauzatu zaidan burua, marmitako. Nik paella valenciana nahi nuen. Nik marmitako egunero. Gambita, karraia, aragia, verdura, gordenetari dago. Baina marmitakoa ez dago bat ere gaizki. Ardo pixkat? Balda ez? Pixkat gaizki sentitu naiz. Zen burura etorrizaidan lehenengo gauza garagardoa izan da. Ona ere, ondo. Izan diteke, garagardoa beste bidozkazu aukeratzeko. Bai, gero jakiak, baina. Ura badaukat. Ura handago, hori zirtatu daukat. Garagardoa emango nuke gustora. Gauza bat, etzara esaten ari eta harritzen ari naiz. Bai, badakit zer den. Ez dakit. Baina eski... Taloak diote hemendik. Taloak zerkin. Taloak. Talo marmitakokin. Taloak marmitakokin. Akizu elenguan zeukinun buruan. Kroketa bokaillo bat. Ez, kroketa bokailloa ez. Bai, kroketa bokaillo oso nada. Ez da ona. Ez dut iniz probatu, baino ona izan behar du. Ez, karbohidrato gehiago. Baina, bokadioaren barruan errebozatuaren kurruskari hori, hola, bexamela bokaio ertzetik ateratzen. Nik nahiago dut kroketa hogirik gabe. Bai. Eta hogia marmitakorako. Hori da bestea, hogia nahi baduzu, hogizalea bazara, hogia izan dezakezu, baino, claro, irutik bat ja hogian juntzaizu. Ni tomatea asko usatzen zait. Indiokerri dio taloak sagardoa txistorrakin. Taloa txistorrakin eta sagardoa... txistorra sagardoarekin egin behar izan daiteke. Urteko egun guztiak izan daitezela San Tomas egunak. Hori da. Indiokerrek nahi du bizi, San Tomas egun amaitezin batean. Talo bat jango nuke orain. Bai, ordu eta faltazia gozoia bukatzeko. Eta gero talorik ez da topatuko dudan. Akizumen areperia bat, ondondoan. Ez da berdina, eskatzen badizko arepak bakarrik, txitxoixo okate. Txitxoixo arepa bat eta talo bat ez da dain horretin. Gaina hemen ezkea ze arrotuko. Seguraski arepak egin zituzten, euskaldunok taloak egin baino lareun urte lehenago, ez? Ez dakit, agian egoi belategirik galdetu barko dituzu, goizeko 11 dira eta. Ez diogu galdera hori egingo, gizajoa utziko dugu lagoa kaso jokoz kanpo, baina estudio zentroletara joan behar dugu, egoi barkatu musika gelditu barko dugu, egoi belategi egunon. Egunon, hainbat erantzunekin atorrela, baina hori zehazki ez dut esku artean, goizeko 11 azken ordukoa eta ekonomiatik gaurkoa, baditugulako inflazioaren azken datu eguneratuak, baina horren aurretik ekonomiari tiraka baitere Argentinaren aru ilun berrira begiratu nahi diogu martxan jarri dutelako Argentinan Javier Mileiren motozerra plana. Maizter berria duen Etxarrosak iragarri baitu familiei argindarrera bideratutako dirulaguntzak kenduko dituztela, azpiegitura lanak geldiaraziko dituztela, eta erabat deuseztatuko dutela erakunde publikoen kanpaina publizitarioak. Hau guztia gainera pesoaren balioa 40% debaluatzearekin batera. Esandakoa, orain iragarritako plan hori martxan jarri duela Javier Mileiren gobernu berriak. Es relevante entender que el Estado tiene que achicarse y es relevante entender que este Estado tamaño elefante no puede seguir existiendo.
Exekutibo berriko bozeramale Manuel Adornik argi utzi du euren helburua elefante baten tamaina duen estatua murriztu eta desagerraraztea. Hilabete gutxian Mileiren jarrera ultratelebistetan defendatzen zuen kazetari ekonomiko izatetik gobernu baten bozeramale izatera pasada Manuel Adorni. Datorrena gogorra izango dela dio ezbairik gabe, baina ezinbesteko neurriak omen direla hondamendia saiesteko. Mileik izugarri txikitutako ministroen kontseiluan Luis Caputo da ere aurpegi berrietako bat. Vamos a sincerar el tipo de cambio oficial. El tipo de cambio oficial va a pasar a valer 800 pesos para que los sectores productivos tengan los incentivos adecuados para aumentar su producción. Javier Mileiren gertuko aholkularitzat jotzen den ekonomia ministro berriak aste honetan bertan iragarri du peso argentinarraren balioa 150 murriztu dutela ustez enpresek ekoizpen gaitasuna hobetzeko. Eta aipatu dizueguna lagin txiki bat baino ez da, eguerdiko 12 aurrera, xehetasun gehiagorekin emango dizkizuegu datu guztiak. Hori bai, murrizketa orokortuen testuinguru honetan Argentinar askok jakin nahi dutena da zergatik ez den publiko egin presidente berriaren soldata. Perdóname, el sueldo del presidente, ¿será una decisión del presidente? No tengo nada para decirte, entiendo que el presidente tiene que vivir. Adorni, bozeramaleak dio entzun duzuen bezala, ez duela datu hori, baina Mileik nolabait biziraun egin behar duela, zarrak berri beraz Argentina aldean. Bestalde orain bai, inflazioaren datu eguneratuak kontsumorako prezioen indizeak KPIak 0,2 eta 0,5 arteko jaitsiera izan duelako azaroan, Hego Euskal Herrian aurreko hilabetearen aldean erregaien, pakete turistikoen eta elikagaien merketzen ondorioz batez ere, inek emandako datuen arabera. Herrialdeka KPIaren jaitsiera 0,2 izan da Araban, 0,3 Nafarroan eta Bizkaian eta Gipuzkoan 0,5. Urteko lehen 11 hilabetetan prezioak 3,3 igo dira Euskal Autonomia Erkidego osoan, zertxobait gutxiago, 3 Nafarroan. Goizeko 11:03 agur esan baino lehen azkar batean informazio praktikoarekin ere bagoaz. Lehenxeago zenbait oztoporen berri eman dizuegu errepidetan, hori berri bat gehitu behar istripu larria izan delako AP8an Oiartzunen Irunerako norantzan, duela 7 minutu bertan herri bat itxita zutela diote agintariek eta ondoriozko autopilaketak osatu direla. Pazientziaz eta arretaz gidatu puntu horretan beraz. Onaino momentu zeguerdiko 12etan bueltan izango gara esan bezala informazioaren ariaren bigarren edizioan. Ordurarte gozatu bigarren kafeaz. Eskerrik asko Egoi Belategi, hauxe azken ordua, baina Egoiek erantzun ez dituen galdera batzuk erantzungo dizkizuen nik. Arepa hitza nondi datorren eta noizti datorren, taloa bera, badaude hainbat azalpen esaterako, arepa hitza diote erepa hotxetik datorrela, eta honeka hartoa esan nahi du, nunbait kumana gotarren etnian baino, desagertu ziren. Hala ere, badirudi hitzaren erregistro zaharrenek adierazten dutela, Kolombian eta Venezuelan herri indigena desberdinak arepa hitza erabiltzen zutela hartoz egindako elikagai bati referentzia egiteko, gutxi gora bera gaur ezagutzen dugun arepa hori. Eta gero Europarrek kontinentera iritsi zutenean, baina topatu egin zutela. Horrek esan nahi du gutxienik, 16. mende hartan edo, arepakan bazeudela. Zenbat lehenagotik zeuden ez dagoen garbi, baina bai dakigu taloa, esaterako Gipuzkoan 16-17 mendeetan Euskaldunek etegarritako hartuaren ondorioz hasi zela sortzen, eta txokolatearen sorkuntzarekin, petateekin eta oso lotuta dagoela. Beraz, akaso Rafa Gorrotxategi jakingo du, badakit Juanito Garmendia etnografoak ere alako ikerketak egin izan zituela, eta egun batzu barru igual honi heldu bar diogu eta kontatuko dizuegu taloa nondik eta nora eta areparekin zelako lotura duen. Baina ez dezue oso garbi esan, ze hiru gauza eramango zenituzten. Spiderman dio, nola eraman zer? Bueno, eraman edo aukeratu. Irla desertu batetara, Spiderman eraman bar dituzu, 3 gauza. Nik bat, paella valentziarra, hori garbi daukat. Nik pentsatu egin behar dute, beste egun batean ekarriko dut erantzuna. Ara, bai, zea. Nik marmitako. Marmitako, ados. Marmitako dagoenean, etxea betetzen da. Jende pio bat bertza, kanpoti pentsatzen da irla desertu eta marmitako baldin badago, ja desertu ez da izango etla hori. Ondo ari zea, Koitzak ekartzen du bere ardotxoa, bere ez dakizer, bere... Kriston festa ingo genuke horrelako irla batean. Ero hor ondo pentsatu barra, zadiaz niri burua datorkit. Txuleta. Baina, txuleta egunero jateko oso jakinekagarria da. Egia da. Adiez, oi asko erreixo. Horregatik esan, nik kroketak ez dut esan. Egunero kroketak. Bueno, bai, nik jango dituzke egia esan, baina. Hostia, zue bat ere garbi esaten. Bueno, pasta artizao ere legoke gaizki. Egia da, pasta asko jandaitekeela, bai.
Ez du lan ekatzen. Arroza ere, arroza. Arroza baduzu, ez? Bueno, ez dakit, arroza edo, oinarrizko zerbaitola hidrato oinarrizko bat baduzu, orduan. Edo patatak, arepa aipatu duzula patatak, Perun eta daukate 375 errezeta ezberdina patatekin, egunero jateko. Bueltat eman bar dioguni, Inogo aldera zailegiak egiten dizkigu. Aldera zailegiak. Arepa edo taloa zer lehenago zen, galdetu eta nik erantzun dut. Zer eramango zenuketen, nik erantzun dut. Ados. Aurrera egingo dugu, zinik ez dut pulamenturik ikusten, Irla desertuaren jakien paradoxa honen erantzunetan. Goizeko 11:07 minutu oraintxe zuzenean, naiz irratian, bagoaz aurrera. Keep calm and bigarren kafea. Bere gela zaindu gabeko eguna, gordetzean pilatu oizaizkiguna, oea bete ondotik barre eta bizarrez, gaso estaliko duzu erretako lorez. Zer izan nahi duzu etorkizunean? Albaitaria edo moja. Hori esaten omen zuen Odei Arregik txikitan amestutako ofizioarengatik galdetzen ziotenean. Animaliak eta fedea ez dakit bidean galdu ote zituen, agian ganbaran edukiko ditu gordeta, baina kontua da artearen historia ikasten amaitu zuela. Eta han ikasi zuen bizitzako lezio handiena. Eguraldi ona dagoen lekuetan, gaztek gauza gehiago egiten dituzela kaleetan. Ez sekula bihurtu kanpokoa zutabe, utziz korridorea osorik zugabe. Eta hori ikusita, zirku jardueretan interesatzen hasi zen. Gaur arte. Bapatean zirko konpainia, Pontapat, Enderete, Baserriko porrusalda, gai asko jorratu nahi ditugu berarekin, beraz, has gaitezen. Egun on, Odei? Egun on. Zer modu zaude? Oso ondo. Kafea nahi duzu? Badaukagu. Uste dut. Badaukagu, ez da inigo? Zuguti duzu erantzuten lehenago. Bale, barkatu. Nahi duzu edo ez, Odei? Beti, kafe bat beti ondo. Bai nahi duzu? Bai. Ez daukagu, goiuri. Ai, zer Ala, pentsatzen nuen bazegoela. Pentsatzen nuen aste honetan erosi bertzen dutela. Bai, baino ez da iritsi. Bale, orduan barkatu eskaintzagatik ez daukagun zerbait. Gero, saio ostean igual gonbidatuko du kafe bat. Kolakaua badaukagu. Ez, bigarren kafera torren ez, lehen etxan hartuta. Arrazoia dauka, hemen Bueno, nik aipatu dut ez, irakurri dudalako. Hortik, albaitaria edo monja izan nahi zenuela handitan, baina azkenean artearen historia ikasi, eta bueno, Granadan egon zinen, eta hasteko hori ez, hastapenetara joateko, uste duzu gaur egun egiten duzuna, egingo zenukeela Granadara joan ez bazina? Ez dudari gabe. Granada gauza asko eman zizkian, eta bat izan zen eguzkia. Eta hemen gertatzen ez da zerbait gertatzen da. Kalea ateatzen zara eta beti da hola zehose. Eta zerbait egiten jendea, eta harremanak askoz errazagoa dira aspektu hortan. Eta Granadan ezagutu nun zirkoa, ze kalean antzerki asko egiten zen, zirkoa batez ere, eta hasi nintzen malabarekin. Baina Granadak etzian hori bakarrik eman. Granadak bigarren hizkuntza bat eman zian gaztelera. Arajun arte ez nekina. Eta horrek ere zabaldu zizkian, ni Gasteizen ikasten nun, arteren historia, eta horrek zabaldu zizkian beste ate batzuk ezagutu nituen Gasteizen beste txoko batzuk, zain euskaldunak hasiera batean, euskaldundu ditugunak, gero, konkistak egin Konkistak. Eta horrez Gasteizko zirku mundura hurbildu nintzen, Zilipurdi elkartearekin. Eta ari bat tiraka, besteari tiraka, bukatu nun zirko ikasketa autodidaktak iten. Baina badut gauza bat oso nirea dana, eta seguru jende asko konpartitzen duna oso erabakitza asko kostatzen zait. Ikaragarri. Zizin dut erabaki. Mundua gauzaz beteta dago, Granadan, hemen eta leku guztietan.
Eta zirkoan gauza bat ondo egin nahi bazu erabakin behar dezu. Trapezista izan, ekilibroak egin, malagarista. Claro, disiplina asko daude. Disiplina hartu behar dezu eta orduak sartu, eta nik ezin dut. Ezin dut, eta orduan erabakin nuen paiasa izango nintzala. Ze paiazoak ere badu jarduna eta entrenamentu asko eskatzen du, baina aukera ematen dizu egunero erabakitzeko, inkluso momenturo erabakitzeko, eta horregatik bapatean gehago. Ze bapatean erabakiak hartze ditugu eta gure diskurtso aldatu iten da. Eta hor bukatu nun paiazo gintzan. Baina ni txikiagoan nintzela, desentez txikiagoa, 9-10 urterekin idazlea nintzen. Gero zirin nion. Eta orain ez duzu idazten? Bai, hor buelta bat eman dut, ez? Pasan nintzen txikitan pio bat idaztetik, mundua deskubritzera, ordan papera eta etxean bakarrik egote hori ja etzan hain erakargarria, kalea eta zuzenekoak tiratu zidan, kalean zerkiak, baina gero salto bat egin un ipuin kontalaritzara, eta ipuin kontalaritza berero eraman hau idaztera, eta azkenean ez erabakitzeak hau dauka ona. Eta bizitza nola ziklikoa dan, gainera, itzultzen zara, hasierako jardueretara, eta gero buelta emango diozu. Ematen diozu, baina beteago. Txikoak beteago, ni baki malagariak egiten, pinoa egiten, eta ipuinak kontatzen, eta idazten. Orduan, esango nuke paiazo ona izan naitekela. Entzulei orduan gomendioa botako diogu dela, erabakirik ez hartzea, ez da? Bai. Arzaitzala erabakiak zu, ez? Hartu erabaki bat bakarrik, paiazo izan. Egun honodei, egia da, bapatekotasuna edo paiasaren bapatekotasuna hori oso presente dago zuen ikuskizun guztitan, bapatean zirko taldeak, Isra Kuadradorekin batera. Nola ezagutu zenuen Isra, noiz, nola sortzen da bapatean zirko? Isra izan zen gaztelera ikastearen ondoriotako bat, ez? Zirkoa eta Israaren familia kanpokoa da, Espainiarra, eta berak etzekin euskeraz. Da nik ezagutu nuenean, ez zekien euskeraz, orain bai. Eta hola ezagutu ginen, zirkoak eta nire bigarren hizkuntza elkarlotu gintun. Eta ordutik hasi genuen ibilbidea, eta berak ja zirko ikasketak egina zituen Bartzelonan, ja kalean ikuskizunak egiten aritzen, eta ni pixkat arenari tiraka heldu nuen ofizioa, asko pentsatu gabe. Baina erabat maite minduta ikuslearekin kontaktu horrekin, ez? Badu kaleak eta klaunak edo paiazo gintzak zerbait oso bereziana niretzako, eta kontalaritzak ere badaukat, igual hori izan da nire erabakia, ez duana nahi erabakia hartu, baina hartu duana. Dala, zuzeneko harreman hau, ez? Ezin duzu kalean antzestu ikusleak ikusi gabe. Ezin duzu paiazo gintzan aritu, ikuslearen erreakzioak jaso gabe eta onartu gabe. Eta kontalaritzarekin berdina ezin duzu kontatu parean dagoenari begietara begiratu gabe. Eta horrek nauka erabat txundituta oraindik ere. Sarrenan aipatu dugu, gure aurkezpena izena Odei Arregi artista poliedrikoa, ez? Garai bateko paiasoak horrelakoak ziren. Egun agian hainbeste ikastarok eta formakuntza dagoela, igual bai daudela klaunak oso espezialitatu da. Eta dago, antzerki fisikoan, gauza konkretu batzuetan, baina garai batean horrelako artista poliedrikoak ziren. Musikarik, akrobatak, malabaristak, ipuin kontalarik eta denetatik, ez? Agian ez ziren espertu arte guztitan, baina bai ezagutzen dute disiplina ezberdinak. Eta uste dut eskola hortatik zatoztela. Bai, egia da, nire garaian, ni zirko gintzan hasi nintzen garaian, etzegoela hainbeste ikastaro, askoz gehiago zan elkarbanatzea, topatu ginen astean 2 alditan, eta batek erakusten zian nik probatzen nun beste bat, eta hortikan jute zan, gehiago gutxi batzuk kanpora ateratzen zian ikastea. Baina nire garaiko zirkolariak autoformakuntzatik datoz. Gero formatu dira, baina ikastaro trinkoak eginez, ez hainbeste eskolak eginez. Oraingo generazioek beste teknika badakarte, aukerak eta zabaldu egin zaizkie, interneta bera.
Nik internetik gabe hasi nintzen ikasten. Ez manuala genituen, alabarak iteko, glowflexia iteko. Zumai internetik gabe hasi zinen ikasten? Nik sortu nuen interneta. Bai, egia da, fotokopiak, ez dakit baten batek liburu bat zeukan eta fotokopiatu, baino igual 10 orri hauek fotokopiatu, liburu osoa ez dut nahi de kapitulu hau, ez dakit teknika bat erakusten dulako edo interesetan zaidalako. Trueke handia zegoen horrelako, segun ze aldizkarik, segun ze informazioa, horre bai bihurtzezan, ez dakit, elkarpuntu bat, ez, informaziori pasatzerako momentuan, asko ikasten genuen elkarrekin. Duda gabe, nire astapenak hola izan ziren, koblakarikoekin kukutsako topaketak, onjarbiko jasenolafekin topaketak, zilipurdikoek egiten genuen zirko akampada, eta hor sortze zitzaizun, eta hor ikusten zenun besteak zertan zabiltzan. Ez zegoen aukera hain zabala begiratzeko zertan da bileztakin nor, edo disiplina berriak, edo gehiago zen ikusitakotik jaso eta zurea bihurtu. Oain nik ere erabiltzen dut teknologiak, naiz geratu hor, baina bai faltan botatzen dut elkartze hori eta batera entrenatu eta konpartitze hori. Bai, batez ere igual elkartzea fisikoki, bi gorputza hor egon, ez? Egun internetekin, igual bai gaudela deno komunikatuta, edo nik esango nuke asko gorpuztu direla, zirko elkartek, ipuin elkartek, eta, ari gara, baina egia da, oso gutxitan elkartzen gara aurrez aurre. Bai, egia da, guk adibidez Araban sortu dugula Arabako kontalarien elkartea, Arabazan, eta niretzako nik hor eman dut salto bat kontalari moduan, baina hola pertigarekin egin dut salto, ikaragarria izan da. Ze derrepente elkartzen gara astean behin gure kezka, duda eta nahia konpartitzeko, baina entrenatzeko ere. Eta kontalaritza entrenatu daiteke. Eta hori deskurrimentu bat izan da. Jartzea beste kontalari batzuen aurrean, kontatzea zure historiak eta feedback horiek jasotzea, edo ipuinak xehetu eta barroko mamia ateatzea eta hor gainera daukagu gure itziar rekalde kutxabete altxor da emakume hori eta oso eskuzabala, orduan oso gustora horrekin, hor fizikoki elkartzen gara adibidez. Behin baino gehiagotan, aipatu gara bazan taldea hemen, pasa saretea guztik, hemendik, eta pasako sarete gehiago, guritzat altxortxo bat da, horrelako kontalarien elkarte izatia, eta, jarraitu desala, horrelako aventura. Gero ukituko du berriro hartuko ditugu ipuinen harira. Jone dute bai txotxongilloetara. Aurten adibidez, estrenaldi bat izan duzula, Josu Kamara zuzendutako lana, gure kanoa, Einaut Gorbearekin batera, Zurrunka Teatro produzioak. Txotxongillok, zure ipuinetan bai ikusi zaitut, txotxongilloekin erabiltzen, eta hori ere autodidaktikoa izan da, formakuntzatzetik. Bai, aurten, iaz estrenatu genuen, 2022an, niretzako ikaragarrizko abentura izan da, zenik nuen inoiz lan egin txotxongilloekin, eta inoiz nuen egin aretoko antzerkia. Ordan, bi gauza guztartuta, izan da, salto bat. Eta Josu Kamara izan dugu zuzendari, eta hori izan da nire ikaskuntza bai manipulazio aldetik, eta gero bai prozesuan sartu nintzenean egin ditula ikastaro batzuk manipulazioaren inguruan. Baina, Inautek, Zurrunka konpainiaren sortzailea eta buru denak, berak eraikitze ditu txotxongilloak, esenografiak, Josu Kamararekin eta nerekin batera egin dugu dramaturgia eta historiaren eraikuntza, baina ideia originala Inautek jarri zigun mahai gainean, eta niretzako izan da erronka bat, eta egia esan oso harrituta geratu naiz nire buruarekin. Ez nekielako gain nintzenik iristeko. Hartu nuenean erronka, hartu nuen benetan nahi nuelako, baina esan egon Einauti ez dakit zergatik aukeratu nauzun, eta ez dakit ez otezean damutuko bidean, baina nik baietz esango izut. Batez ere, ahotsez, nik pertsonai asko egiten ditut gure kanoan, aita gizon haundi eta seriotik hasita kaio muturluze bateraino eta ahots aldaketak, mugimendu aldaketak izan da oso ikuskizun teknikoa da
igual gureak, bapateanenak, nola bapatekotasunari garrantzia handi ematen ez dira hain teknikoak. Ez dute eskatzen makinaria hain xuxen eta taka joatea. Eskatzen dute beste presentzia bat, baina inautekin, pues, badoa, itzalak egin behar dituzu, hautsa jarri behar duzu, ilunpean zaude, eta, bai, hau da ez? Ikuskizunak merezi du, hola, abenturatxo bada. Eta niri harritu nien dugu printzipal antzokian estrenatu genuen, hemen noanik kale bazterretik Gasteizko printzipal antzokia. Lehengo barruko zaioa, lehengo aldiz txontxongilloekin eta beteta. Eta harritu egin nintzen. Ze oso ederra izan bazen ere, eta hau inotek igual ez tiparkatuko, faltan bota nuen ikuslearekin harreman zuzena, ni paiazoa izanik, de repente, ni ez izatea protagonista eta txontxongilloak hartzea protagonismo guztia, pues igual nire egoaren zatetzan izan honena. Ez dakit, oso ezberdin egiten da lan. Bai. Gainera arrakastatxua, Gijonen feten 2022 ekueratua. Bai. Gaia, bai, pentsatzen dut gidoia egiterakoan, talde lan horretan, migrazioa, ipar eta hegoaldeko herrialden arteko harremana, amalurra, balore pilo bat jartzen dira gainen, eta, bi txotxongi, bi pertsonaia hau jateko mogukoak dira. Bai, inauten estiloa hola dan. Berak gai soziala jorratzen ditu bere ikuskizunetan, eta orain honetan iparra eta hegoaren arteko banaketa eta elkar eragina nahi zuen landu. Lehengo aurkeztu zigun gidoia bukaera oso gogorra zeukan, negar gure ikaragarria ematen zuen, eta ni askoz ere naifagoa naiz, eta askoz ere goxuagoa alde horretatik, esaten nuen, bai oso ondo dago errealitatea plasmatzea, baina errealitatearekin bakarrik ez goaz inora, ez baldin badugu jartzen esperantzarako azitxo bat, edo bintzat ez badiogu esaten gaztei eta helduei badagola gauzak aldatzeko aukera txiki bat baldin bada ere. Ze hasieran bukatze zen, pues errealitatean gauzak daude moduan, ez? Protagonista hemen gelditze zen ezin itzulirik, bere herriko arazoa etzan konpontzen, eta txispun, eta nik esaten ez da posible. Eta orduan eta hor ipuingintzak eman zigun Josu ere ipuinetan aditua eta aritua denez, hor sartu genuena zen elementu fantastiko bat, arraina argitsua, eta horreken gezurrik esan gabe energia ekintzaileago bat eta positiboago bat jartzeko aukera eman zigun. Niretza garrantzitsua zana. Goizeko 11:24 minutu dira, oso osnorketa interesgarriekin ari gara, eta azken hau bereziki izan da interesgarria, baina, gurera gonbidatzen ditugun artisten artean, maike gonbidatzen dituen, zaituzten artisten artean, bada ohitura bat azken aldian pixkat erdi galduta daukaguna, eta da ipuin bat eskatzen dizuegula irratien kontatzeko. Posible dugu ipuin bat entzutean, bai? Horrela, bapatean. Bapatean mutako dut, bai. Beira, kontatuko izuet. Ni gaur goizean altxatu naiz oso goizo, osaetan, eta lehiora behiratu eta behiratuekan joan da euria. Atzo ere euria intzun. Kontua da eren egun ere euria intzula, eta bihar ere euria egingo dula, eta etzi ere bai, eta agian etzi damu ere bai, eta balitekela hola egun askotan egongo gala euripean. Eta pentsatzen hazinez, eta hau ez da lehengo aldia gertatzen dana. Euria hasita ez dala gelditzen. Itxura danez, aintzina gertatu zan. Hasi zala euria, eta eguna joan, eta eguna joan, eta eguna joan, eta ez zala gelditzen. Baina, gelditu gabe, euria bota eta bota uste Tolosan bakizuela hori zer dan, ez da? Bazegoen herri bat eskurra izenekoa erabakizuna zerbait egin beharra zegoela. Kito, pinpan, egin behar dugu zerbait. Orduan herriko bilkura egin zuten eta erabakizuten zerura igoko ziela eta tapoia jarriko ziotela iturriari, jazta. Hartuko ditugu erabakiak ondo. Abiatu ziren, herriko mendi tontorrik altuenera, eramantzituzten, aurkitu zituzten saski guztiak, handia, txikiak, tamaina guztietakoak, eta mendi tontorrera iritsi ziren, hasi zian bat abestean gainean jartzen. 1, 2, 3, 4, 5, ikaragarrizko dorrea egin arte. Dorre luzea, bukara ikusten etzaiona, laino artetik gora doan horietako bat, ia zerura iristen dana. Eta herriko mutikorik bizkorrena, bidali zuten, saskietan.
gora. Igo zituen 1, 2, 3, 4, eta igo zan saskirik garaieneraino. Eta goian zegoenean konturatu zan, saski bat falta zitzaiola zerura iristeko. Eta biratu zuen, eta oiukatu zien bere herriko kidei. Ei, saski bat falta zaidala, bat bakarrik, beste saski batekin zerura iritsiko naiz, da jarriko dio tapoia. Eta zer egin zuten eskurrako, lehengo saiatu zian bilatzen inguruan behiratu zuten, baina denak erabilia zituzten ordurako. Eta orduan, dorretik azpiko saskia hartu zuten mutilari emateko. Eta bai, saski guztiak batatan erori zien. Eta mutikoa iritsi zan, baina lurrera eta muturrez aurrera. Baina eskurrako lortu zuten nahi zutena, Izan ere, zeruare halako grazia egin omen zion eskurrakoen atrebentzia honek, negarrari utzi eta barrez lehertzen hasi omen zan. Eta eguzkiare atera omen zan. Orduan bakizue, euria geratzea nahi badezue, izan paiazo. Odei Arregi, zuk ere jarraitu paiazo izaten. Naiz eta gaur paiazo izan dere uste dudan, gure laborate egiteke uripena ez, bida. Barre gure sartu zaio zeruari ere, eta atertu du, hemen bintzat. Eskerrik asko gaur gure horbiltzagatik, eta hurrengo batera arte. Seguru, nahi dezuenean. Eta ziure Uriabekin Bidasoa ibaia ere urez gainezka izango dela. Piragüistentzat gauza zoragarria da hori, eta Willis Drummond-darrei eman zien aukera kantu ederra begiteko Bidasoa ibaiak berak. Ibaia zoragarria batzutan eta zori gaitzeko edo amets gaiztu ere beste batzuetan horixe da, gure Bidasoa. Gaur Bidasoa kantua joko dutela, iaia ziurtzat jonezake, baina akaso hori ziurtatu nahi du norbaitek, eta gaur gaueko 9:30 Bilboko Kafe Antzokien izango den kontzertu zoragarri hortara hurbil zaitezkete. Gogoratu, guk aste guztian zehar zozkatu ditugun sarrera horiek Luisak eraman zituela atzo, dagoeneko idatzi digu prest dela, kontzerturako gogo biziz, eta gogoratu Bidasoa kantu hau entzuten dugun bitartean, Willis Drummond taldekoak hariko direla pentsatzen pixkana, Euskal Herria iparraldetik ego mendebalderun zeharkatu, eta Bilborainoko bidea egiteko gaur arratsaldeko kontzertu hortara. Gogoratu gaueko 9:30 izango dela Bilboko Kafe Antzokian, 3 kontzertu geratzen zaizkiela, oraindik itzulera datarik ez duen geldialdiaren aurretik, eta dagoeneko urtarrilaren 5 Donostiako kontzerturako sarrerak agortuta daudela. Hernanin izango da, abenduaren 30 beste aukera, eta oraindik sarrerak badira gaur, Bilboko Kafe Antzokian Willis Drummond ikusteko. Eta Donostian kontzertua aipatu dugula, etorri zait, begiratzeko joera edo zalantza. Bueno, zorionez, Intxaurrondoko de kluban izango da kontzertu hori, eta beraz ez du arazorik izango, baina jakingo duzu askok, eta ez dakizuen hori kontatzen dizuegu, atzo Doka Antzokiak, Donostiako Doka Antzokiak jakinarazi zuela, euren egituran eta euren ardura ezten, baina egitura kaltetuta dagoela jakin dutela ikerketa edo egituraren analisi bat egiten ari zirela, eta segurtasuna bermatzeko eta egoera horri aurre egiteko beharrezkoa dela obra bat egitea, eta Doka Antzokiak itxita pasabarko dituela hainbat aste. Beraz, batzen zaigu, duela gutxi jakin genuen eta hile honen amaieran itxiko ditu ateak, badirudi, benbetiko Altxerri bezalako musika zuzeneko klub batek, aipatu nizuen aurreko
astean bertan ere, Durangon ginela, Donostiako Altxerri itxi ingo zutela, eta, dokak ez behin betiko, baina hilabete batzuetarako itxiera behartua du, aipatu dugun egituraren arazo horiek medio, honek esan nahi du, Donostian kontzertu bat lortzea zaila bazen, are zailagoa izango dela, estena dotorea ari zaigu geratzen. Hemen besarkada bat, Dokako Roman eta konpainiari, panorama edarra dute aurretik, eaba egun hauetan ere eurekin hitz egiteko aukera dugun, eta bide batez jakiten dugun ere zer gertatuko den programatuta zeuden kontzertu mordoarekin, bazetozen data asko eta kontzertu potoloak, eta uste dut momentuz beste toki batzuetan birkokatu, edota atzeratu egin beharko direla. Jakingo dugula izten honen berri eta joango arazuekin ere hau guztia elkarbanatzen. Willis Drummonden Stockholmen kantuarekin egingo ditugu hurrengo minutuak eta segituan Unai Elordi Hidalgo izango dugu gurean, ea azaltzen digun ze de Montri regulatu duten adimen artifizial generatiboaren inguruan. Poesiaz azaldu nahi duen bainan, beldur naiz inor ez ulertzean. Batzuek ez dute deusen batzeko, beste batzuek gehien izen batzeko. Inor ez da nahikoa bizitzen. Bioiak, eta bioiak xautzeko. Inor ez da berazten. Zerbait esplotatu gabe. Zerbait ala norbait. Eraz ala ere, loria gaitezen Stockholmen, dena ere baino lehen. Begietan dira, loria gaitezen Stockholmen, dena urtu baino lehen. Eraz ala ere, loria gaitezen Stockholmen, dena ere baino lehen. Begietan dira, loria gaitezen Stockholmen, dena urtu baino lehen. Eraz ala ere, loria gaitezen Stockholmen, dena ere baino lehen. Esan dagoa Willis Drummonden agur bira edo gero arte biraren azken 3 kontzertuak gaur Bilboko kafean zokian gaueko 9:30 izango dira, antxe izango da, bigarren kafearen entzule den Luisa, gure zozketera bazira. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. It's not fair. Don't worry, man, you get scared. Whatever happened to your hero, she can be free. Where's my white boy? Supposed to find that key. You come and get a shower, please. Status D. Status D.
see hello you there. Yeah. Bueno, badirudi Europar Batasunean alako akordioa dagoela edo ulermena adimen artifizial generatiboaren regulaziorako. Inoiz aipatu dugu, Unai Elordi Hidalgorekin asko aritu gara adimen artifizialari buruz, egia da bereziki bogan dagoen gaia dela, eta arekin aritu gara bai teknologia bera ulertu nahian, eta baita honek dituen erregulazioak edo eukibarko lituzkenak, arriskuak, mehatxuak, erronkak, hoiek guztiak nolabaite aztertu nahirik, eta tira, badatorre alako, regulaziorako bidea zabaldu den akordio bat, Unai Elordi Hidalgo badabil borrokan gure mikrofonoarekin, baina... Entzute zaizu, bai, baina... Ez que gelitz zaiten pixka beran, eta orduan nintzen basa benos kolokatzen. Baduzu tximeleta txiki bat hori zabaltzen baduzu, pixkat gora begira jarri, ora, itxi, ondo ari zera. Zora garri. Ez ondo ari zara, Urbiltasun hori eskertzen da, entzulek ere askoz gertuago entzuten zaituzte, eta gainera zarata gutxiago sortzen da, beraz, ondo ari zara. Baina ikusten izun hor aurrera atzera eskubi ezkertzen. Ezkiniko momentuko gauza. Adimen artifizialan doktore da antipo bat, ezin bi ezker eskubi algoritmo simple batekin asmatu. Claro, eske pentsatu garen, abertze esateten, zehoze guapo, zehozer, ez dakite, estrambotikoa esateko. Unai gaitasun komputazional asko behar da mikro bat ajustatzeko. Eta denak indu buffer overflow bat, impresionante. Buffer overflow bat. Informatikako txiste bat. Wow. Buffer overflow zer da? Katakrak pixkat ez? Bai da, sistemak edo programa batek idatzi nahi duenean memoria fisikoa ez dagoen tokian. Hau da, bere helbidea eta existitzen, orduan ez dakit zer egin eta ez dakit, esplotatu egiten du aplikazio. Eta ez du funtzionatzen de repente eta dena aize hartzea goten da. Juri, gu batzutan buffer overflow ere egiten du, ez? Nik egunero. Buffer overflow. Tira, muga batzuk jarri dira, ez dakite nahikoa diren, ez dakite benetan guk erregulatzea pentsatzen genuen hori, ariote diren erregulatzen, edo zertan den erregulazio ditxosozko hau nahi. Zan nahi zundik izatea, ez? Bai, a ber, kontua da, gure buruetan dagoena eta Europako gobernuak daukana, ez dala berdina, ez? Europako gobernuak azkene ente bezala pentsatzen du, eta gure datu biometrikoetan pentsatzen du gehien bat, ez? Gure datuak nola babestu, ze agian gu ez gara oso kostiente egiten duen gure irudikin, edo, bueno, hasi pixkat, baino hori kontrolatzea da lehenengo pausua, ez? Eta hori da Europak iten duna. Dorun kasu horretan, adibidez, jarri duen legetako bat da, aurpegi ezagutza pasiboa guztiz debekatuta dagoela. Ez balima da terrorismoko kontu bateako edo zu balima zaude sospetxoso baten lista. Horrek esan nahi duena, bideobigilantziako kamaretatik pasatzegeanean ezin dutela, berriro esango dut, bazpare, matemati eskapatze baldin bazio. Ez da posible. Naiz da irudietan agertu pertsona horiek eta vigilante horiek gaitasuna auki ikusteko irudi horiek, berez enborronatu egin behar dituzte, aurpegiak, bai? Baina ezin dute hori egin. Ez baldin bada lege baten gate. Adibidez hori oso positiboa da, ze askotan daukagu percepzio bat, ez? Kamaretatik pasatzean bakoitzero ez, nolabaiteko zelatatuta sentitzen garela, ez? Eta adibidez hori bai iruditzen zaitela oso garbi jartzen dute gainera, así que oso garrantzitsua da. A ber, hau da, kamera batek, kaleko edo nomaiteko kamera baten aurrean jartzen bagara, ezin dute gure aurpegia identifikatu? Hori da, Txinan ite dutena ezin dain. Baina ja legea dago. Eta are gehiago. Leno ezin zanin, baino horrelako ezakitu txune legal bat zegoen. Ingeles ez publikatu du Europar Parlamentoa, baina bans on social scoring and AI used to manipulate or exploit user vulnerabilities, uste dut, itzuliko lizatekela, ez dakit puntuazio soziala edo, ez? Baina hori Txinan gertatzen ari den zerbait da? Bai, horti dator. Bueno, asita bezala dago, ez? Ez horrekin bakarrik, adibidez, Headhunter batek edo HHRR edo Recursos Humanosen lan egiten norbaitek ezin du erabili adimen artifiziala pertsona baten gaitasunak etiketatzeko era batera, ez? Azkenean, edozin pertsonak ikusi nahi dugu, 0-tik batera edo 0-tik 100 zenbateko ona den zerbait, ez? Eta askotan oso zaila izaten da. Adimen artifizialak parametro asko kontrolatu ditzazke eta aldizu eman norrelako scoring bat. Eta hori ez da posible izango. Eta bigarrena esan dezuna da, ChatGPTek
naiz eta bere intentzioa ez izan, zu manipulatu zaitzake, ez bali bada oso prestisoa esaten dituen gauzakin, ez? Eta askotan gezurrak esan diezakizkizuke, eta beste batutan inventatu egiten ditu gauzak, eta zuk siniste bali badezu, hor gertatu egiteke. Gertatzen dena, kolektibo vulnerable baten gauden momentuan, ez dakite 3. adineko jendea, edo teknologia honekin aditua ezaguna, edo batez ere umeak, horrelako gauzak sinistu ditzazkete, eta hori ezingo dain. Hori guztiz debekatu orduan. Adimen artifizialeko zerbitzuak ematen dituzten enpresak hori kontuan eduki beharko dute. Bestela, santzioak sartzen hasiko dira, eta hor dator medida disuasori hori ez, kontu zibili zertan ari zaren, zeia santzioak definituta daude. Eta orduan, abia puntu bezala, irutzen zait oso positiboa dela. Badago puntu bat esaten duena alako zerbait, azkeneko, lehenengo laburpentsoa esateu, they reached a political deal with the council on a bill to ensure, while businesses can thrive and expand. Beraz, badago lako, babes kapitalista bat honen guztian ere, ez? Muga batzuk, hemen esaten du, ez? Respects fundamental rights and democracy, oinarrizko eskubideak eta demokrazia babestu, baina bitartean, enpresen garapena eta etekin ekonomikoa mantentzeko. Azkenean, merkatu berri bat da, merkatu multimilionarioa izango da, eta momentu hauetan gauza asko eskuragarri daude mundu guztiarentzako da. Informatikaz pixkat balimakizu eta informatze balimazea erabili ditzazkezu adimen artifizialeko modeloak gratis. Eta hori zai gustatzen enpresei ez Europari. Orduan, alde batetik beti existitu da softwarean, ez, movimiento, freedom estiloa, ez, free software ditze zaiona, ez gratis, baizik eta publikoa, eta zuk ikustea zer ejekutatzen ari zaren. Orduan, enpresa kapitalistak normalen horren kontra egoten dira, ze azkenan monetizatu egin nahi dute hori dena. Orduan, nire ustez, horrelako legeak ezartzeak monopoliora bultzatzen gaitu. Eta horrenkin esan nahi dutena da, adimen artifizialaren 60% datuak dira. Orduan, edozein datu ezin baldin badezu hartu, eta logika dauke, datuak dauzkatenak izango dira kontrola edukiko dutena modelo hienak, bai? Horrek esan nahi duna, enpresa handiak izango dira datuak dituztenak gaitasuna dauketelako datu horiek erosteko, eta ez problemarik izateko, eta gero gainean ChatGPT bezalako sistemekin egin dute gauza bat, niri pertsonalki ez egiten ondo iruditzen, baina oraindik legala dena dela web scrapping deitzen dena, hau da, zuzuaz interneteko saretik web horriak daukaten informazioa hartzen, eta askotan irudiak eukitzen dituzte captionak. Horrek esan nahi duna da, daukezula anotatuta irudi baten deskribapena. Orduan sistema juten da entrenatzen. Baina agian irudi horiek badaukate copyright bat. Baina zuk pasatu dituzu, pentsa nondik, ez da? Eta orduan hor sartzen dela dilema hori, ez bakarrik morala baizik, eta ja legeztatu egiten da. Eta horren eredu bat da, Disneyek oain dela gutxi, ez dakit Sonyri edo norbait, denuntziatu diola bere irudiak erabiltzeko, igual Microsoft izan. Disneyeko argazkiak ateratzeko Bingekin, Disney o Pixar estiloko argazkiak denuntziatu indu. Claro. Berain irudiak erabili ditu, bere benefizio propiorako. Jende asko egin ditu, eta saretan hainbat edabidek ere asko esportatu duten zerbait da bai. Bai. Orduan, hori kontrolatu nahi dute. Baina aldi berean monopolioruntzkoaz. Orduan, jendeak kostiente izateko, zer ari gertatzen dena, ez dela gure gatik pentsatzen dutela. Lehenengo diruan gatik pentsatzen dute, gero, gure segurtasuna eta hori dana. Baina gero, etortzen da beste dilema morala, ez? Lanak kenduko digute, ez digute kenduko, zer gertatuko da horrerakuntza guztioekin nola regulatuko dira, ze segurtasun izango dute. Barainik ez dago argi, eta orduan guretzako gu mortalak garenok, ez digu gehiagi aldatzen, ez? Baina, adibidez, aurpegi ezagutzaren asuntoa, Hor, galdetzen digute txatean, orduan, kanpora begira dagoen kamera batek delitu edo istripu edo dena delakoa grabatzen badu, ezingo lukete identifikatu. Kasu horretan hemen esaten du, law enforcement exemptions, ez tegit oso nore erakurri, exemptions. Salbuespenak. Orden judizial bat egon bardura uste, edo terrorismo amenaza bat, edo lako zerbait. Jartzen du, erabili daitezkela biktimak topatzeko, hau da, baituak izan direnak edo sexo trafikoaren biktimak direnak, aurre ikusteko edo prebenitzeko
amenaza terroristak, Arrisku terrorista. edo topatzeko, identifikatzeko eta topatzeko ondorengo krimenen bat egin duen pertsona, eta adibide batzu jartzen dituzten, hori dago, ez? Terrorismoa, trafikoa, sexu esplotazioa, bai da, bortxaketak, hilketak, bai, talde kriminal batean parte hartzea, krimen ekologikoak, beraz bai, indioker horretarako bai erabilia daitezkela. Nik ere beste gauza txiki bat esan nahi nun, askotan aurpegi ezagutzakin bakari gelditzea, baina guk ere pertsonak beste pertsonak gorputz ezagutza daukau, eta hori ere desarrollautu da, ez da, itzaga person identification. Eta horrekin egiten duna, guain, posibilidadea daut hau, nik ulertzen dut, badauzket ezagunak, ez adibidez municipalak gianak, eta hola, ez, eta beti, esatiate berdina, ez? Gertatzen da, lapurreta bat, gertatu da zerbait, eta ez daukagu herramienta bat, gertatuta gero grabazioiek, ez dakize bat ordu, pasatu behar ditu, begiratzen duen gertatu den, proba bezala erabiltzeko, posibilidadea dago, hori egiteko, eta orduan hor sartzen gara regulazioarekin, ez? Orduan, orden bat balima dago, denuntzia bat balima dago, erabili daiteke eta gorputz reidentifikazio erabili dezakegu. Hau da, esan dezake municipalak edo poliziak edo nahi dut pertsona gorro txuria daukena, niki txuria zapatillak ezakize, ordu hauetan gutxi gora bera, eta aterako izkizu zeintzu dian resultado bera. Makinak emango izkizu, amazazpi topaketa. Oraindik ikerketa prozesuan dago, badaude aplikazio batzuk, baina oraindik desarrollatzen. Esatizu ez, horrelako gauzetan sartuta egoten naiz, batutan tokatzen zait horrelako proiektuetan lan egitea, eta interesgarria iruditzen zaitze. Azkenen, zuri lapurtu balima dizue, zuzia lehenengoa jakin nahi duna, zer gertatu den zorrekin, orduan, inciso txiki hori esatik. Oiga, indiokerrek dio, enbornatu gero egiten da. Enbornatu baino, kontua da, kamera bilaketa prozesu horretan edo segurtasun sistema horietan dagoenean zu identifikatzen ari dela. Beste gauza bada, zure identifikazio hori espaldin bada aipaturiko arrisku edo delitu horien... Anonimoa izan. Hori da, anonimoa izan. Pertsona bat pasatzen ari da. Baina egon badago. Zu aztertu zaitu. Ez dizu aurpegi ezagutza egin. Ez du esan hau da, identifikadore honekin bere vektore biometrikoa da. Ezin dut gorde bere vektore biometrikoa. Eredu txiki bat jarretzearen vektore biometrikoa da, gure DNI-a izango bazan bezala, baina 8 zenbak euki beharren dozke 128, normalean, edo 250. Eta kasillatxo bakoitzak da 0 eta 1 barruan. Orduan, gure irudi batek aukiko du beti 128ko vektore biometrikoa. Hori ezin da gorde. Osa, guztiz debekatago. Eta horren, harrapatzen bazaituztea, hain flipatzen egin pixka bat. Nik uste dut, egongo gala, adimen artifizialaren polizia bat, eta orduan iritziko dira, zure enpresa edo, ez dakit, eta esango dizu, aizu, venga, atera, esaten duen bezala poliziak, los papeles del coche, berdina, ez? Nik uste dut horti jungo ala goza. Adibidez, aktore hon batek, engainatu dezake horrelako biometriko modeloietik. Segun, azkenean ez da bakarrik, aktore hon batek Tom Cruiseen estatik zoaz, ez da? Deepfake batek engainatu dezake, ezin du engainatu, segun, horrelako gauzetan egiten da datuen fusioa. Irudi bakarrekin bakarrik ezin dugu lortu, edo oso zaila da, euneko akurazia lortzea deepfake bat zer den jakiteko, ez? Deep Tom Cruiseekin ere, ikusteztian, orain badaude algoritmo batzuk artefakto visual invisibleak detektatzen saiatzen dela, eta ia, 98% asmatzeko gaitasuna boke orduan, nahiko superatuta dago, baina egia da gerozta hobeto joaztela. Zer gertatzen da hor? Beste sistema batzuekin fusionatzen dela. Adibidez, iPhoneetan dagoen Face ID horrekin, daukizu kamera bat, infrarrojo, onda infrarroja bialtzen ditu dena, ordu zure aurpegiaren maila egiten du, beraz, ezen horren erreixa izango saltatzea. Baina egia da telko batera sartza itezkela, eta gaina, jetxintzak ezula programa bat, eta Tom Cruiseen aurpegia jarri, eta oso ondo funtzionatzen du. Kontua da, artefakto visual horiek denbora askoan mantentzen badira, degradatzera tenditzen dute, eta gero tak, harrapatu duzu. Baina ez bali mazabe atento horretara, errez, pertsonei errez, nik uste dut. Ze gauzak, Hori ere debekatuta dago, Osea, horrelako gauzak debekatuta daude hor, eta santzioak gaude, eta delitu bezala konsideratzen dira. Beraz, kontuz, zemin egiten duzu. Hemen, dena dela, garrantzitsuena, aipatu duzun bezala, abia puntu bezala oso positiboa dela. Eta behar bat bazegoela. Munduan, ze lehenengo aldia da.
Hori, eta regularizatzeko eta legeztatzeko eta, bueno, bereziki mina egiten duen lekuan eragiteko, ez, dela poltsikoetan. Diruz eta isunak jartzeko eta nahiko, bueno, momentuz igual esan dezakegu, hori, abia puntua besterik ez dela, baino ekarriko ditu honek lege gehiago? Nik uste, baietze. Ja ikusten zen, datuen asuntoakin ere, lehenengo gauza intzutena izan zen Europak datuen gestioa nola kontrolatu, ez? Orain edozin pertsonak ezin du edozin datu gorde, hori ezin da egin. Eta GDPR-a horregatik existitu zen, eta horregatik, responsabilidade sozial badaukagu. Eduki digitalak geroz eta garrantzitsuak dira guretzako, ez? Orduan, nik uste gizarteak berak eskatuko duela hau dena ondo regulatzea, gure identitate digital hori eukitzeko eta benetan reala izateko eta ez ibiltzeko egia da, ez, interneten nahiko movimentario libertario dela eta esatola anonimidadea mantendu behar da, baina anonimoa balimazea eta espekulatu ite balimaezu eta saiatze balimazea haziendai, ez, bitcoinak erosten eta hori iruzurrean aizara, ez daude anonimidadea bilatzen, ez? Orduan uste dilema moral badala eta errisa dela hipokresia horretan eroritzea. Bueno, behintzat ikusten dugu lanean ari direla politikariak, abokatuak, teknikariak honetaz dakitenak ikusi dut, eta honek ez du adimen artifizialarekin zer ikusirik enuke esango behintzat, baino bai internetekin eta legeak jartzarekin eren egun Europar Parlamentuak onartu zuela resoluzio bat eskatuz produktu digitalak, aplikazioak, webguneak izan daitezela etikoagoak eta eduki dezatela diseinu ezain adiktiboa. Hau da, bereik esate zuten scrolling infinitu horrek, hau da, Twitterrek daukana ez, zu jontzerizke bera eta edukia ez da inoiz bukatzen. Horrek adikzioa sortu dezake, edo adikziorako laguntzen du, ze ez da inoiz bukatzen eta zuk orduak pasaitzak ezu. Eta orduan, resoluzio bat onartu zuten eren egun, esanez, diseinuan horrelako joerak debekatzeko edo kontuan izateko diseinu ezain adiktiboa edukitzea. TikTok dago horren beraien atzetik, esan nahi, ez TikTok bera baizik eta gobernuak eta horrela, TikToken atzetik daude, ze TikTok bideoak dira motzak, gure atentzio gaitasuna hartzen dute momentu batean, baina ez dizu denbora ematen reflexionatzeko ze ikusi dezu. Eta ja hurrengo dator. Eta horrelako enpresek badakite ze neuromarketing eta neurozientzian adituak dira, eta badakite gizakiak nola engantxatu eta nola adikzio bihurtu horrelako gauzako jurik esan duen bezala, beraz, hori bai iruditzen zaitela zuk esaten dezuna, ez? Adimen artifizialaren asuntoa, baino lehenago badauzke oraindik etxeko lanak iteko, eta ber. Netflix eta horrelakoak ere izan daitezke beste adibide bat, ez? Zuk atal bakoitza ez duzu klikatu behar edo aukeratu behar, atal bat amaitzen denean automatikoki urrengo hasten da, eta orduan automatikoki urrengo hasten da, eta orduan zure erabakitze gaitasuna ere pixko bat murritzagoa da, errez usten dizu, beste atal bat ikusiko dut, edo beste atal bat. 15 segundu ematen ditu. Bueno, 15 segundu zer dira. Ez nago Netflix defenditzen para nada, baina zen editor 15 segundu ematizkizu. 15 segundu irratian asko dira, baina. Ez dezun nahi pulsatu. Ez, 15 segundu ematen dizkizu. Baina gero hasiten da. Eta hasiten, hori da. Ez badezu zer egiten, hasi egiten da. Orduan automatikoki aurre ikusten du, zuk ikusten jarraituko duzula. Ze hasi egiten da, eta horrek ere adikzioa sortzen du. Bata bestaren atzetik, azken finean izango litzateke, bazu taberna batean egon, eta garagardoa bukatzen duzunerako zerbitzariak urrengoa mai gainean irikita uzten badizberdina da, horrek, hori esango genuke, eske honek alkoholismoa sustatzen du, claro, zuk eskatu gabe, ja ekarri dit urrengo garagardoa ja irikita, eta ja limarekin barruan, eta urrengoa, eduki digitalekin. Eta adikzio hori alkola eta tabakoa bezala gestionatuko dela denborarekin. Ezakit nivel berdinean, baina osasunari kalte egiten diola momentu konkretu batzuetan, egia da, beraz, kontrolatu egin behar den zerbait da, eta seme alaba dauzketen pertsonak ebai, ni pentsatzen dut, nik ebai dauketez, eta nehi agoiatzen dit, eta hoendik bida dauketela nire alabak sare sozialak eukitzeko, eta asko aldatuko dela, ez? Baina bai. Beldurra ematen du. Ni beste kezkaba bota nahi den, gainen guraso bezala. Bota, esai guztu, zer kezkatzen zeitu? A ber, begira.
egun ume guztik, edo ia guzti, daukate kontrol parental erloju hau telefonoarekin eta deitzeko gu barne, eta modan jarri direla, oen gabonak datoz, salduko dira pilo bat, produktori saltzen denean, ja, denok dakigu umentzako dela, eta jartzen dugu umentzako erlojua. Azken hilabetetan, nire kuadrian, lagunekin, baino gehiagotan hitzein degula zenbat spam, zenbat dei publizitarioak jasotzen dituzte erloju horiek. Bai. Ez gurasoena, baizik eta umearena. A ber, nik ulertzeko erlojoien funtzionamentua. Erlojo horiek dira, deiak egin ditzakezu, baino ez da mugikor bat. Atzetik, pentsatzen parametro batzuk badaudela nik murrizteko nire umearen deiak, eta hori segurazki, baina ez dugu egiten erabat, eta orduan, beti dago margen bat, bere lagun bat deitzeko, edo kanpoko telefono bat deitzeko erloju honi. Eta detektatu dugu, pentsatzen eta guraso askok, dei pilo bat jasotzen direla, publizitarioa direla. Eta horrek ez dauke, hori ez da sinkronizaten Bluetoothakin zure mobilakin? Izango zen super ona, zure agenda bakarrik deitu ahal dutela mobil horretara. Eta zure agenda hori da. Bai, karo, filtro horiek badaude, baina guraso guztik ez daukagu informazio hori. Analfabeto hutsak garela, eta ez dugu parametro horiek ukitzen. Eta orduan, gure komentarioak dira, azteko ilegala izango da hori. Umentzako produktu bat saltzen daudelako. Eta horren atzetiz ez jakintasuna, ezintasuna, ez dakigu zer nola kudeatu. Nahi bali maduzu, ekarri behin telefono delako hori edo erloju telefono hori, eta ingo du hemen masterclass bat, azalduz nola programatu horrelako nola mugatu. Bat zen, nire ustez, defektu zion barko zuen zure agenda, zuk sinkronizatzen dezunean erloju hori simarekin, defektuz, bakarrik zure agendako deiak hartzea, eta gero bestela zuk mobiletik esatea. Nahi dut, edozin pertsona ditzea, telefonora. Baina alderantzizkoa izatea, edozin ideetu adi, baina gero nik esan bar diot agendaren, jende gehienak ez du egingo. Hori, gure telefonoetan esaterako egin daiteken zerbait da, atxeden unea eskatzen diozunean, edo, ez no molestar, ez da egite, utzipakean kontzeptuan. Eta hor nore esaten diozu, bakarrik deiak, baina pertsona hauenak. Eta WhatsAppak funtziona bezala soilik honek edo honek idazten badit. Eta horrelako antzeko zerbait ziur horrelako erlojuetan egin daitekela, unaiek dionez, bakarrik telefono zentralaren edo pixkate oinarrizko telefono den horren agendan dauden telefonoak, edo horrelako kontuak nik uste dut hori ziur egin daitekela zerbait. Nik ezke bai da, naiz eta nik ez badut egiten hori ez da legala. Hori beste kontua da. Guari gara orain partxe bat jartzen. Baina egia da arazoa egiturazkoa dela. Horren atzean, badago ez dakit, ley de protección del menor, ez dakit, zer dago horren atzean, horri ezin dela egin. And all of joy. Hemen ari gara Dina Washington entzuten, gaurko sarreran ere aipatu dizuegu, gaurko egunez hiltzela, sortzaile haundia, eta haren Manhattan kantuarekin agurtuko dugu, gaurko irratsaioa, bea Alaba Manhaiotakoa da, Michiganen hiltzen, baina tartean Manhattan izeneko kantu hau eta bestein bat kantu ederre egin zituen jazzaren, bluesaren eta bestein bat esparrutan ere, ibilitako kantari erraldoi honek. Azken segundo da, gubagoaz, Mai Gorostiaga Pozo, plazer bat, datorren ostegunera arte? Plazer bat. Goiuri ezei azarandi, bihar arte? Bihar arte. Eta Unai Elordi Hidalgo, datorren astean espada, gabonetatik bueltan edo, izango dugu elkarren berri. Hoxe. Zaindu. Bihar arte. Adio. Keep calm and bigarren kafea.